Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera asteartea da eta badakit askorentzat astelena baino gogorragoa izaten dela egun hau. Beraz gaurko sarrera goxo eta lasai egingo dugu. Agian piano. Hori ba, piano doinuekin gaurko egunez jaio zelako Regina Spektor errusiar estatubatuar abeslari, musikagile eta piano jotzailea. Zorionak, Regina bere lehen irudiskak bere kabuz kaleratu eta musika independenteko eszenetan ospea lortu ondoren, batez ere New Yorkiriko antifolk eszenan, Spektor mainstream egintzen 2004an. Sekulako arrakasta lortu zuen bere laugarren diskoarekin, eta Bill de Blasio New Yorkeko alkateak 2019an urtero ekainaren 11 Regina Spektor eguna izango zela aldarrikatu zuen. Eta piano doinuak entzuten ditugun bitartean olerkiren bat irakurtzen badugu, gaurko egunez jaio zen Audre Lorde idazle feminista eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile afroamerikarra. Idatzi ditudan poema guztiak xurgatutako herrialde baten errepaso historikoa dira, epaiketa txiki bat. Eizatu ditut eta ez dulka bota. Kanporatu ditut, hein batean, umeen antzera. Orain garbi daukat eztarria eta akaso berriz mintzatuko naiz. Poesiari dagokionez ezaguna da, batez ere teknika oso ondo menderatzen zuelako eta emozioak aise adierazten zituelako. Bereziki, bere azalean bizi izan zituen bidegabekeria zibil zen sozialekiko haserre bizia. Like less, you cried, but can you open up your mind? Greatness ain't the thing to hide. I wanna fill you up inside, point you to the spirit guides, cause they gon' make you love your life and point you to your inner light. Sometimes you can sit and still fight. You just gotta do it right. These flowers. Lordek bidelagun izan zuen Toni Morrison gaurko egunez jaioa baita ere. Morrison Ameriketako estatu batuetako historiako autore afroamerikar ospetsuenetako bat da. Are gehiago, literaturako Nobel saria jaso zuen lehen emakume afroamerikarra izan zen. 1988ko Pulitzer saria ere jaso zuen Amada eleberriagatik eta 2012an askatasunaren domina presidentziala jaso zuen. Izan ere, Morrisonen liburuek emakume garaiko gizartean bizi zuten egoera aztertzen zuten. Lehen eleberria, The Bluest Eye, begirik urdinena, begi urdinak izan nahi lituzken neska beltz baten istorioa da. Esaguzu zer den emakume izatea, eta horrela gizon izatea zer den jakingo dugu. Zer da bilen bazterrean, leku honetan etxerik ez izatea zer den. Zuk zenekien etxe horretatik kanpo geratzea zer den. Zu bertan egotea jasan ez dezaken herrien mugan bizitzea zer den. For the bluest side, kept that yearning low tide until Pacola bore that burden of mine. Most vulnerable kind, black girl lost and confined in that double conscious outlined by the boys of this prime. Who heard us cry when the dawn told us black was a crime? Arrest your walk with that sword in your spine. Auction off tragic victim of time, set the rewind, remember me. Collective genetic took you to write that simile. Inscribe the cage, find joy through the pain of Frankie Beverly. Trapped in a maze, made niggas. Askatasunaz hitz egiten zuten Lordek eta Morrisonek eta askatasuna edoaren faltaz asko daki urrengo protagonistak. Goazen goxotasunetik rock and rollera. Gaurko egunez jaio baitzen Lucio Urtubia, igeltxero, bankulapur eta militante anarkista naparra. 1931an jaio zen Kaskanten. Bidegabekeriak, gosea eta krimenak nagusi ziren giroan. Bizikirik irauteko premisaren pean soldauska egiten ari zen bitartean lapurreta txikiak egin zituen, eta esertatu ondoren Parisen babestu zen. Han, erbesteratu anarkistekin harremanetan jarri zen.
Haiekin intelektualki formatuko zen bere herriko maisuaren gandik eta moja karmeldarren gandik jasotako hezkuntzak ez baitzuen ezertarako balio. Kaskanten parrokia horria bakarrik irakurtzen zuen. Bere hitzetan, Parisen aurkitu zituen anarkista horiek ezi zuten, liburu anarkistak eta prentsa libertarioa ekartzen zizkioten, eta haien bidez Albert Camus edo André Breton bezalako pertsonak ezagutu zituen. Charles un corrido de un hombre libre y sin dueño. De la Ribera un bandido buscado en el mundo entero. Decía lo que sentía. Su nombre Don Lucio Urtubia. Su suerte fue nacer pobre. Orduan hasi zen bankuak atrakatzen edo langile eta anarkisten propaganda inprimatzen eta banatzen, faltsifikazio oso landuak egitera iritsi zen. Identitate dokumentuak, pasaporteak eta bankuetako txekiak egiten zituzten, batez ere First National Citibank banketxekoak, gaur egun Citibank deiturikoa. Pentsa, Amerikako bankuko txekeekin, Estatu Batuak ondoratzeko plana azaldu mentzion Che Guevarari behin. Bere ibilera galako ospea hartu zuten mundu mailan pertsonaia ezaguna izatera iritsi zela. Bere bizitza xelebre eta abenturazaleari buruz liburuak idatzi dituzte, filmak eta telesailak egin eta baita antzeslanen bat ere. 2008ko uztailean hiltzen Lucia eta handik 2 urtera Netflixek Un hombre de acción estrenatu zuen bere bizitzan oinarritua. Mi nombre es Lucio Urtubia y voy a robar el banco más grande del mundo. ¿Qué dice? Que si eres de fiar. Claro que sí, cuñado. Contra más sucursales diferentes visitemos, más pérdidas les causaremos a esos cabrones. Todo lo que le quitamos a los bancos lo damos para la causa. ¡Hola! Podríamos acabar con el capitalismo, podríamos cambiar el mundo. ¡Que nos cogen! Piketu. Gara ilunak ezagutu zituen Luziok, tartean Bigarren Mundu Gerra eta horrekin lotura du urrengo efemerideak. 1949ko otsailaren 18an, haur Austriar eta Alemaniarrez betetako lehen trena atera zen Bienatik Euskal Herrira. Bigarren Mundu Gerraren osteko urteak ziren eta Frankoren erregimenak ia 3.000 haur hartu zituen Espainiako estatuan nazioartean zuen irudia hobetzen lagunduko ziolakoan. Frankok berak ere hartu omen zituen zenbait hor bere etxean edo tira hori erakutsi zuen behintzat edabideetan. Espedizioari harrera Irunen egin zioten, bertara iritsi baitzen trena. Zerbait jan eta handik Iruñera eraman zituzten lehen 487 haurrak. Guztira, 2000 haur iritsi ziren Austriatik eta 974 Alemaniatik. 6 eta 12 urte bitartean zituzten. Protokoloa espedizio bakoitzan errepikatzen zen. Herritarren ikusmin itzelaren artean iristen ziren eta elizbarrutien artean banatzen ziren umeak. Oroar, udaletan hartzen zituzten familien eta erakunden artean banatzeko. Eta batzuek enkante bat bezala gogoratzen dute une hori. Denek nahi zituztelako ile horiko eta begi urdineko neskatia txikiak. Ba horixe, ekintza guztiz propagandistikoa izan zela. Eta garden tantak, arbola itzalak, eta zure begiak, kaile baino zorion txuagoak dira. Eskale pobrea gorik, eskale pobrea gorik. Mundua beltzean hautmaluta bat giza jendearen. Aize, gaurko egunez gertatutakoak aipatzen dago, baina gaurko kafetegiko menua nola osatuko dugu? Musikarekin esate baterako, Maialen Telabidek Betty Davis izango du izpide. Ea zer erakusten digun funkaren erreginaz. Eta edariak, Charlie Gesteira etorriko da Bigarren Kafea hartzera. Zidernaut edariak aurkeztuko dizkigu. Batzuk alkoldunak, besteak alkolgabeak, denetarik eskiniko digu Charlik. Eta Garazi Hatxenbarek dator estudiora, Sahara Krosa eta ostiral honetan egingo duten musika jaialdiaz hitz egingo digu. Aizue, uste dut dena prest daukagula gaurko Bigarren Kafea hartzeko. Otsaiak 18 ditu gaur, eta asteartea da ongietorri guztioi, Bigarren Kafera naiz irratien zarete. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxe Arbego zegonan. Baita zuei ere. Eskerrak Julen hemen dagoen, ze aste banaiz aurkezten Goiuri Zeizarandia edo Eire Maia Manterola zer daukat?
Egunon. Epa. Bia Gorka ze pelota den Goiuriri amarrekoa jarri diola dantzarik egin gabe Julen. Gorka. Hau, degu hau miseria. Eire Maia Manterola, egunon. Ui, txoin, egunon. Gora bilotzak. Bueno. Ajea, Bueno, gaurro beto, Bidaia osteko ajea esan nahi nuen, ez bestelakorik. Bai, emozionala. Kotxaua. Goiuri Zizarandi, egunon. Egunon. Bueno, orain bai, lantaldea osatu dugu, izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur, bigarren kafeak, 923 du. Otsaiak 18 ditu, goizak 10 eta 16 minutu, gulau, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan, bigarren kafe hartzeko asmotan, hemen txezarete, naiz irratian, bigarren kafean. Rata inmunda, animal rastrero, escoria de la vida, adefesio vale. Eta horrela xabiatuko dugu gorko bigarren kafea zoritxarrez utzi gaitu azken orduetan Paquita la del Barriok abeslari erraldoia eta batez ere hauan hilerik gabe gogor abestu zuen emakumea. Nik ez usteko hartu dut, Mexikorekin eta mantentzen harreman horretan bazen, nire burua nola abeslari ezagun eta maitatua, eta nire Mexi-Kolombia izena duen WhatsApp taldeak lutozko egunak egingo ditu orain, baina konturatu naiz Euskal Herrian ere ikaragarri maitatua dela Paquita la del Barrio, eta guk ere nolaiteko lutoa egin beharko dugula. Haze letra. Bai. Ze ona dan, eta haua betetzen zaizu. Iraintzeko modu. Norbaiti esaten rata inmunda, animal rastrero. Bueno. Que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Horrela, abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, uste dute Paquita la del Barrio entrevistatzeko kere izan bagenu eta galdetu bagenio nolakoa nahi zuen bere hileta agurra edo bere eriotzosteko agur hori, humorez nahiko zuela. Es que, adefesio mal hecho. Horrek esan nahi du, aukera bat badagoela izateko ondo egindako adefesio bat. Baina ez gaina, adefesio izateaz gain, zara gaizki egindako adefesio bat, ona. Bueno, nik izateko gauza bakat, Twitterren azaldu zaitela pertsona hau pixkat homofoboa zala. Bai? Ikusiet klip bat, beha igaretu ziela, abertzen nahi osun, bi ume guraso zeskaela, genero igualeko guraso zeskaenak, guraso ikorko zitun, edo kalian biziberko zan nume hori. Osa, zen nahi osun, bi... Ondo izan espigatzen, oso ondo ari gaulertzen, egia esan, like an open book ari zea azaltzen hau. Pareja, imagina, lesbiko batek ume bat eukitzia baino, zen nahi osun, ume eukitzia edo kalian bizitzia ume hori. Eta zetezun nahi osula kalian bizitzia, orduan, pixka preokupantia. Baina, letra honekin... Netan? Bai, pixkatero egin zait. Baina, ez dakit. Egia da, irakurtzen ari. Egia da. Bai. Oh my god. Baina, a ver, kantarekin gauko gata. Ez dakit zer egin, volumena jo jetxi. Eire, zein dugu. Ez dakit kantaten berko jo, erantzuten. Que guapo, eire trompeta mariachi batzukin. Ez dakit kapaz esan honitzen, Nahiko nune.
Trompeta jo. Buah, ze guapa trompeta, Bai, gaina oso lesbikoa da. Trompeta? Trompeta? Bai. Ez hau lesbiana bat, trompeta jotzeuna. Eta orduan ja, trompeta ja da. Oino, nahi, airezko instrumento jotzea oso lesbiko erutzen. Oso lesbikoak dira? Bai. Energia lesbikoa daukate, airezko instrumento. Total, bat jalen aizpa, lesbiganak, trompeta jotzeu. Ba, begira, ez dut inoiz pentsatu horretan. Bai, bueno, guain hor lagatzi zuet. Trompeta lesbikoa da. Bai. Vale, bueno, hausnartuko dugu, inguruan, eta galdetuko dugu. Bai. Trompeta lesbikoa da, bai, gauza. Begia da, eta saxofoiare bai, oso. Saxofoia igual gehiago. Bai. Saxofoia hartzen diot energia lesbikoa saxofoiare. Bai. Trompetari... Ez, haizu? Ez que Zumaian banda jotzeuen, airezko instrumentoa jotzeuen gehienak. Lesbiana dira. Orduan ja, baldintza dut azaude. Claro, orduan ja. Orain dakik teorianen oinarrian ondagoen, Zumaiako musika bandan. Vale, ondo. Nere mundu hori da. Orduan, zior bizitzen. Ondo. Bueno, nik uste trompetistedaz hitz egiten, igual behar dugula, ez dakit, Andrea Motis pixka bat adiaz. Eta ez dut esan nahi honekin Andrea Motis lesbiana denik, ez dakit. Pentsatzen nahi nintzen. Gorkak esan du, aber eire. Zer duen gustoko Andrea Motisek, Aber eire eta punto. Homofobia. Aber eire. Punto ez, Gorka punto ez du jarri. Gorka aber eire bakarrik jarri du. Aber eire, aber. Bueno, nik teorizatuet. Oso no, ez. Horizan. Hipotesi interesgarria da. Bai, bada. Oso ondo. Bueno. Gauze, esango ziote, zein dar duen eirek New Yorketik itzulera honetan, ni atzo gogoratuko duzu, Austriatik irratian zuten ari nintzen, eta idatzi nizuen, eireren mikrofonoa nonbait klipatzen ari da. Bai? Eta klipatzen jarraitzen du. Oi ba. Bai, baina... Zentsura. Baina hemendik aratago. Eire zuzara. Barkau. Bueno, Gorkak dio galdetuko... Gona berriz nabazue. Gorkak dio galdetuko duela. Vale. Berak ere hipotesi hau... Galduko jo, trompetize galduko jo lesbiana dira. Bere inguruko trompetizea gian, ez dakit, esaten du galdetuko, txatean jarri du galdetuko dut. Vale. Bueno, txata ipatu duzuela, txatari begirare jarriko gara, mentxe Gorkak esan digu egunon, zer moduz, Inigo Berriz, bai, gizona, lau egunetarako joan naiz, ez da beste munduko ausentzia izan. Edita Brokose, kaixo egunon, urrengo azten tope daukat ostegunen txupinazoa. Datorren ostegunen txupinazoa daia? Bai, bederatzi egun falta dira. Tolosako inauterietarako, txupinazorako. Gero kontatuko izuet zergatik gaur eukidudan amez gaiztoa. Inauteriak estesatzen ari zaizkit. Hori, garbi daukat. Ostiralen bertsoa kantatzea larun baten inauterik behasainen, iganden Diana Tolosan. Gorka, hartu arnaza, Baina ostiralen zegogo juteko postal kolekzionistak eta mugan taldea. Nire talde favoritoak. Baina hori ormaiztegin izango da. Gorka. Hemen Gorkari da. Gorkaren talde favoritoa bulego zen. Karo. Bixiretan da, klar. Gezurretan ari da Gorka. Gorka, erabaki berdezu zure talde favoritoa zein dan, behin esan zen nigun bulego zela. Aurreko nahi bat zenuen Gorko urbizure egin tope zabiltzala baita ere. Orain postal kolekzionistak eta mugan dira zure talde gogokoenak. Kontua da, Gorkak mugan deskubritu duela, bigarren kafeari esker. Baina, nolakoa den Gorka Santesteban eta bere personalismo hori. Pablo Zurutuza hemen bigarren kafean entzun zuenean eta konturatu zenean musikaria zela, hasi zela harakatzen, asko gusta dezagin mugan hau, eta orain bere talde favorito omen da. Ikusi zuenean Pablo Zurutuza guapoa dela. Hori ere bai. Irantzun zionean, txatan jarri zuenean, azemutil katxarroa eta Pablo gainera. Azemutil katxarroa. Jaramon egin zion, baina, Gorkaren zatia lehenengo taldean, hor topean, mugan dago. Eta Aritzalkubiak ez daukalako musika talde bat, zer bestela Aritzalkubiaren taldea izango litzake Gorkaren talde gogokoena. Markatu, Aritzalkubiak ez daukan musika talde bat, baina izango balu ze estilo egingo luke Goiuri? Boa, eska. Txiste bada. Bai, eska ingo luke. Bai? Olde eska baif dauka. Niretzako bai, ritmua, ez dakit, bai. Alkubila trompetero? Ez, lesbiana. Alkubila lesbiana. Alkubila, nik uste, eska talde batekin, baina aize sekzio lesbiano batekin. Lesbiano, lesbiko nola izan zen. Ez que, ametzaz narez, ya está hori da, nire statement. Vale. Ja. Ez etik sakonduko. Ez que egia da. Ez que benetan egia da. Ben, gauzat esango izuete, ari gara lesbiana bat mikrofona ari denaren zilegitasunarekin.
Dame Txaznarez aipatu du, baina hortik garatago, hazen musikari puska, Dame Txaznarez. Total, oso ados. Marabila bada ikustea bera jotzen. Eta Andrea Motis entzute ere gauza marabillosoa da, nola Andrea Motis ez dakigun lesbiana da, ja ireri etzaio beste gustatzen. Nik ez dut izan, Zuka eta zu konklusiori. Arpian ikusi dizu. Eta hemen Gorkak goraipatu du zure gabardina, Goiuri. Ara? Bai, Goiuri oso dotore etortzen da beti, baina gabardinak badu puntu bat ola. Beti ez, eta gabardina hau ere ez dago bere. Igual plantxatxo bat behar du gabardina horrek. Behar du, baina bueno, ez Bai. Gaur ikusi dut eguraldian 18 graduko temperatura maksimoak ikusi ditut hortxen ere mugikorrean, eta esan dut, 18 gradu gabardina eguraldia da. Bai. Eta horrela esatera naiz etxetik. Aizue, Gorkak dio ikasten ari dela zer dan lesbiko. Joder, nik esango, zer dan. Igorka, baina ze mundutan biziaiz. Bueno, zetu lertzen oso ondo. Ez. Gorka homofoboa ez da, zetu uste. Raro alitzateke baino. Aizu. Dio, nik talde asko dauzkat favorito. Bai, oso ondo. Bueno, baina maite dutetan murgildu barko dugu. Goizako 10 eta 26 minutu eta orain maite dutik ez dugu kontatu. Bai. Zein hasiko da? Venga, neroni. Ondo irutzen zaizu? Boi. Ba, ikusi dut Instagram kontu bat gaur goizean, gizon estatu batuar batena da, eta berak egiten ditu bideoak, bueno, bere kontua oinarritzen da, ba, norbaitek ez baditu gurasorik eduki edo ez badu, ba, agian ez duzu aitarik eduki edo amarik eduki edo dana dalako ez, guraso gabe edo horrelako figura gabe hazi balin bazara, orokorrean gurasoek erakusten dizkizuten gauzak erakusten dizkizu gizon honek. Hau da, esaten duzu. Bagian, gaurko bideoa da, aitarik izan ez duenarentzat eta agian aitak egia da oso genero roletan oinarrituta dagoela, baina igual, gaurko bideoa aitarik izan ez duenarentzat eta nola aitarik ez duzun eduki, agian ez dizu inork erakutsi nola aldatu gurpiak autoari. Eta orduan berak erakusten dizu. Orduan, esaten nik gaur izango nahi zure egita eta erakusten dizut. Ez du nahi zure teoria zapuztu, ze ados nago, baina uste dut, azken aldian gurpila konpontzarena besterik gabe, ez dela erakusten. Jendeak ez dakila gurpila aldatzen. Bueno, baina orokorrean. Bai, horregatik, ez dut zapuztu nahi, baina hausnarketa txikiat egin nahi nuen, mesedez jendea ikasi gurpila aldatzen. Bizitzan kontzeptu zera, parentesi eitxik. Osa, aita izan dare, erakuste izu, gurpil bat nola aldau. Da, ordun. Bai, inork ez bani badaki. Bueno, baina kontua da, igual tradizionalki gurasoak erakutsi dizkizuten gauzak, gero, gurpiak aldatu. Beste gauza kontatzen du, ez dakit, zer egin, familiako, igual, zure ama hiltzen denean. Eta paperak eta nola egin behar dituzun, nora deitu behar duzun. Horrelako gauzak eskolan erakusten ez dizkizutenak, eta horrelako gauza asko aian etxean ikusi ditugunak, berak erakusten dizkizu, eta esan bezala esan dute, genero roletan oinarrituta dago, ze batzutan egiten du, nola ez duzun aitarik eduki agian ez dakizu, ez dakit, etxeko sukaldeko iturria konpontzen. Bueno, igual amak erakutsi dizu. Baina, bueno, edo gero nola ama ez duzun eduki ez dakizu agian galtzak josten hausten direnean. Bueno, igual aitak erakutsi dizu. Osea, egia da genero roletan oinarrituta dagoela, baina oso kontu interesgarria iruditu zait ikasteko, eskolan edo unibertsitatean erakusten ez dizkizuten gauza horiek. Hori, orokorrean bizitzan ikasten ditugunak eta lagunetatik ikasten ditugunak edo eginez ikasten ditugunak, berak erakusten dizkizu eta orduan erakusteaz gain, ze tutorialak oso onak dira, bere jarrera ere oso goxoa da. Eta oso benga, nik erakutsiko dizut eta lasai eta gustatu zait Instagram kontu hori eta hori zen ere maite duta. Ze ona, bai, hor badago meloi bat, genero kontu guraso, ez dakit, normatibo edo hetero binarioak eduki ditugun noiek, ez? Baina hor meloi bat badago, generoarekin eta seme alaben generoaren arabera erakutsi nahi ez diren gauzekin, ez? Erakutsiko diot semeari gurpila aldatzen kotxean, baina alabari ez, eta erakutsiko diot alabari porru salda egiten, baina semeari ez. Gogoan dut amarekin ze borrokak kozinatzen ikasi nahi nuelako. Eta etxearreko niola, eta bale, eta olako kontuak. Bai, badaukago, meloitxo bat. Bide luzea dago egiteko. Dad is rich and
Gorkak bazekien lesbikoa zertzen. Kontzeptu berria berarentzako da, trompeta instrumentu lesbikoa dela. Ja, Gorka, Normala. zuretzat eta mundu osoarentzat. Euskal Herria unibertsalarentzat ere bai. Bueno, jongo gai, ideia horiek edatzen. Eta garatzen pixkanak. Hombre. Nik logika hartzen diot diozunari. Bai, Bai. eske bai. Zentzu asko du. Baina logika horren baitan, aizetik garatago beste instrumenturen batzuk ere etortzen zaizkit. Bateria, Kontrabajua. I mean. Lenguan ikusi nuen euskal proiektu bat, eta nuen identifikatu zein zen kontrabajista, baina Instagrameko bideotxo bat zen, zuen askorako ematen, baina kontrabajista jotzezun ikaragarri, eta hor geratu nintzen tematuta. Ez dakit, ze gustatzen zaion, Arkakusiok dio, ez detu lertzen zer esan nahi dezun. Bueno, hartuko dugu gero tartea garatzeko instrumentuen orientazio sexualaren alor hori. Julen Goiko Etxarbe, gozo, zein da zure maite duta? Ba, motxean bi maite dut. Ez, gaur goizean 20 segundu leno batera banintzetxera. Ja. Eire maiak etzidan aparkatzeko parkinan zegoen leku bakarrak enduko. Kriston gusto, mandik. Kristona. Iritsi naiz Tolosara eta aurretik kotxe bat, eta pentsatu egin dute, bidegurutze hartu duen parkin aldera esan dut, hau izango da, dagoen leku bakarrak enduko diana. Eta bazenekien nortzen? Ez nekien nortzen. Ja, Julenek Euskal Herri erdiaren matrikulak buruz dakizki, baino gaurtik aurrera bat gehiago ere badakit. Eta sartu gara parkinera, eta ikusi dut aparkatu duela, eta beste aldera begiratzen eta ikusten honetzegoela lekurik, eta ni bigarren buelta bat beti egiten dut, babuaren egitea da, baina bagazpada ere, esatetu norbait akaso kotxe barroan zegoen ez dut ikusi daterako da, eta han kotxe kanpoan eta Eire Maia zen. Leku bakarrura hartu duena. Baina nik ikusi zut, pasatzen. Behitu eta zanet, Julen da. Eta hori batetik. Eta bestetik, hau beste batzutan ere aipatu izan dut, baina ez dut ulertzen, eta ez dut, uste dut sekula ez dudala ulertuko, sarrera ordainduta joan behar den kontzertu batera joan, eta kontzertua izketan pasatzen duen jende hori. Ufa! Gauza izan liteke, zu leku batera joan zara, edo doakoa den kontzertu batera, lagunek eraman zaituzte plana hura zen, eta joan zaraz, gogoz kontra edo nahi duzuna, antokatu zara, eta bueno, ez duzu kontzertu ikusi nahi, eta izketan hasten zara, beste batekin. Bueno, hori, gaizki baina, bueno, ulertu daiteke. Baina, areto batera joan, sarrera ordaindutako kontzertu bat ikustera, eta inguruan, 3 edo 4 pertsona kontzertu guztian isildu ere egin gabe, jotzen ari den taldeari bat ere kasurik egin gabe, eta berdin dio kantua jotzen ari direnean, kantua jotzen ari ez direnean, hitzegin aritze hori, ez du sekula ulertuko, eta bai, egia da, nik ere mugitu ninteken aretoan, eta beste leku batera joan, baina hortaz haratago, ez du sekula hori ulertuko, eta larun bateko kasua izan zen, Intxarrondoko kulturretxean, Ari eta Izaki Ardenaken kontzertua ikustera joan nintzen, eta han gertatu zen, eta amurra handia ematen dit, horrek. Duela gutxi gertatu ditzaidan, oholtzan, bakarrik jotzen, 3 tabernaren urten bugan, han, kanpoko terraza handia da, eta jendea zegoen, da jendea ondo zegoen, itzen bat, eta horrelako kontzertu batean, normala iruditzen zaitez. Baina ondoko maila, zuk gehien entzuten duzun hortan, badaude 10 pertsona kontzertori harmonik egin gabe eta isildu ezinik. Eta mikrofonotik aipatu nuen, hola, zeharka eta goxo, esan ez. Beti pentsatu dute, unen batean egin marko nukeela, kantu bat, jendeak, musikaria kantatzen ari garen bitartean, hor beheran, guk entzuteko moduan eukitzen dituen konversazio horiekin. Antzegoen jende guztiak ulertu zuen mailak izan ezik. Eta susmoa dut, akaso kantu hori egin behar dela unen batean. Ze pentsatzu, ze garrantzitsua behar duten konversazioiek momentu horietan gertatu behar izateko, ez? Eta zu holtzan egon, zure mierda kantatzen, eta bitartean entzuten aritzeko mai horretan esaten ari direna. Egin behar duzu isildu, eta gonbidatu mai hortakoak esteratukira, eta esan, kontatu mesedez, denon aurrean, kontatzen ari zina, ze hain da interesgarria. Oso irakasle da hori. Oso irakasle da hori. Isilik egon, eta nola, ezintzen un isilik egon, gu lanean eta zerbait eskaintzen ari garen bitartean, mesedez igo estenatokira igoltzara eta kontatu guztioi. Ja, hori da oso violentoa. Oso, bueno. Eta hitz egitea zu jotzen ari zaren bitartean, segulako alturan ez da violentoa? Bai. Horixe. Gukite duna da, hola, esan, 5 aldiz, oso altu, jendeak behitu arte. Hola, hemen gaude. Piskatu miliantia da, baina... Etu kamara moitu bindata dana. Baina, ala izan berdu. Eire Maia, zin da zure maite duta? Janari goxua eta etxekoa. Estatu batu gauza hon asko dituztu, baina janari ez da honen izaten, Osa, orokorrean,
estatu batutan. On asko ez dakit, honen bat izango dute, asko. Baina, fritanga usai bat, ezin da jasan. Hasieran grazia ite ze nahezu hango oiasko frigitu hori probatu eta hango rehozatuak dastatu. Baina jaiatza puntu bat, ezin dezula gehiago. Hamburguesak, oiaskoa, zait burrituak, ez dago ezer sanua, eta ezin da aguantau. Eta atzo aia nintzen etxea, botan 2 orrutardiko siesta bat, 5 ez naunitzen, eta 10 lenteja janitun. Eta, bernun, zentzet pertsona berri naizela, nire barruak garbitu zitula, eta hori izan, bern goza bakar. Nik zalantza badokoa lentejoien inguruan. Eta erantzun dena dela, ez zaitut epaituko. 2 kasuetan topatuko duzu nire empatia eta nire gehi bata. Baina berotu zenituen ala ez? Berua zoden. Beroak zoden, ondo da. Zerritirazi dugu. Ez nazka lenteja hotzak ez. Menbate bat bandin bada lenteja hotzak jatitu nahi? Nik ez ditut jaten, baina inoiz paramati bueltan, friorifikoan amak zituen lenteja jola, kutxara sartzen hasi eta... Porlana bezala, hor. Hor egin da. Mazakotearra. Ni hula gortzait. Mazakotearra. Lenteja mazakotea. Aizue, nere maite duta kontatuko dizuet, eta ez dakit gure gaurko lehen gonbidatuak bere maite dutare kontatu nahiko digun. Uste dagoeneko maite dutaren dinamika edo ulertuko zuela. Baina, txiko diot segundutxo batzuk gehiago pentsatzeko, zenik nerea kontatuko dizuet eta maite dut eza da. Ez dut batere maite gauean izan dudan amets gaizto horretan murgilduta bizitzea. Eta uste dut, inauterien stresak eragindako ametsa dela. Aztraketa freudiano bat egin diotola gaur goizean erres asko batean. Bueno, kontua da, ni nengoela. Konpromiso bat hartuta, ekitaldi politiko musikal baterako, katerina prestatzeko. Orduan, abez batzak eta dotore jantzita joan behar nuen, dagoeneko interlokutorearekin politikari izagun xamar batzen interlokutori hori, zeinarekin nik harreman bereziki honik ez dudan, baina nire ametxean, kriston kolega ginen, eta nahi zuela, nik katerina prestatzea, eta nire, katerina prestatukoet, arropa eta paktatuta, eta horra ametxean ikusten nuen nire burua, ez da izan bat jendentzako katerina prestatzen, eta zer, eta ez da gituztet bi erreboio zirela labean jarri behar nituenak, ez dakit labean iniz horrelagorik egin dudan, eta ametsa horrela zijoan, eta bapatean, beran duzi, hau ja, ekitaldi hasi da, eta zango nuke Bizkai aldean zela ekitaldia, eta ni etxean nengoen, etxean jende pila, eta putziko jazue pakean nik katerina prestatu behar dut, eta antxeta gero, nola eramango dut nik, arrai bat ara eta gero berotu, eta mantxe armario irikita agertzen zen ontzi haundi bat, ezan mentxe sartuko dut, pasadut gau oso, ez da gitza izan denbora izan den, baina niretzat eterno izan da, sufritzen, enintzelako iristen gara iztoki hartara, katerina prestatuta ez da izan bat lagunentzako. Zuk uste zu normala dela hoi julen? Duela un gutxi jargi bete izan dela uste dut. Horrek eragiten du, Zerrek inspira dut bori? Baina, egunean ziar eukitako estimuluak. Kaldera. Rego jaguna zegoen? Janer ez dut egin. Igual gaur burruntzira, marko du bazkaltzeran erreboia kategorikoa egiten dute gugo juren norpegia. Behar duzu gertatzen zen burruntzirekin? Burruntzi dagoela irikita? Gulanen gaude momentutan. Ez dakit, edo egun bakoitietan, ilargia hilgoran dagoenean, eta aita santuak hitz egiten ez duen egunetan. Horrelako zerbait? Gerzauta dago. Abai? Bai. Ara. Konklabe. Bai. Bronkitisak inomen dago. Izan da, Oskarretara bidean pelikularen... Promozio. Aian Oskarretara joan nahi du. Igual, aiatze bada. Zer dela eta uste dut atzo, irratian zuten ari nintzen, bigarren kafean zuten ari nintzen, plazer bada bide batez, Austriar alpetatik gidatzen joatea eta hementxe pantailan ikustea, naiz irratia, eta zuek hitz egiten, gauza zoragarria. Eta ipatu zenuten 1000. Programarako katerinaren inguruan zerbait ez da? Bueno, orokorran aritu ginen, esan genien entzulei bidaltzeko beraien proposamenak 1000. Irratsaioa nola ospatu, zerekin, zein gonbidatu behar dugun, zer egin behar dugun. Horrek alde batetik eta bestetik inauteriak gain gertu sentitzeak eta gauza pilo bat egiteko nituela sentitzeak. Horre guztiak koktel batean, berandu afaldu, ohera joan eta xisko eginda erori, atzo goizeko 7 esnatu ginen Austriar alpetan eta atxaldeko 8 bilera fari bat eukitzen ari nintzen sozidadean, uste dut denan astu dela, eta haze gaua, erreboioarekin borrokan. Ez dakite garazi jatzen barekek bere maite duta prestatu duen dagoeneko edo pentsatzeko eman dion? Bueno, ni zuei entzuten nahi nitzela
pentsatuet eta beti pentsau izan dut, nire maite dut bat izan daiteke ikustea, jendea badaola guaindikan ere bere denbora eskaintzeko prest da ona, besteengatik eta norbeangatik gauzak iteko prest, esate bateako, ostirale izango duen kontzertue, ez litzeke aterako, horre hongo dien artista guzti horien denborea, beraiek emango espalute, Mendebaldeko Saharagatik. Airean doa zutan bilduta zuretzat piztuta utzi egan egiten basamortua argi dezan Garazi Hatzenbarek dugu gurekin, aurreratu du berak ostiral honetan izango den musika jaialdi, kontzertu, egitasmo berezi hori ez litzatekela posible izango, bertan parte hartuko duten, eta hartuko dugun artista eta lagunen eskuzabaltasun edota borondatea ezpalitz, baina borondatea eskuzabaltasuna eta lanerako gogare behar da horrelako gauzak antolatzeko eta behar da urtetan elkartasun cross bati heltzeko, horren parean bestelako kitaliak antolatzeko, Garazi, ongi etorri bigarren kafera, orain bai aurkeztuko zaitugu, lanean denbora pasa duzue, eta lan horren aurtengo fruitua, eta gozatzeko unea ere, gero eta gertuago dago, ostiral honetan ormaiztegin izango delako kontzertu eder hori, aipatuko dugu ze artista izango diren bertan, eta igandean izango duzuelako crossaren edizio berri bat, berreskuratu den cross baten edizioa, beraz, ondo badakizuzuk ere, zuen eskuartean izan duzuen lana ere beharrezkoa dela, ez da? Bai, argi dago, cross hau hasiera baten ormaiztiko beusten bai pertsonek hasi zuten, ni ez neon beraien tarten, eta, beraien asmo honenakin, Mendebaldeko Saharako gatazka salatzeko beste modu bati eutsi zioten, eta urteetan ospatzen jundie lasterketa bat, COVID-a zalata etentzan, eta lehengurten berriz ere eutsi genion, berrikuntza ezberdinekin, alde batetik umek sartu, ze bai pentsatzen deu talde berrin bereziki umek diela etorkizuna, eta zerbait nahi balimadeu mamitzea umetatio hasi barra aukeula pixkat ideiak sartzen, eta ulertarazten zergatik gauza gertatzen nahi dien, gatazkak daudela, ze ondo bizigian hemen, ze ondo jaten dan hemen, lehen oirek esaten zona, baina hortik aurrea realidadeko oso ezberdin ediela. Sahara Crossaren 16. edizio izango da, zuk aipatu bezala, 2007az geroztik ona, ondoren pandemia garaietan etenaldi hori eta berreskuratze hori, eta ondo diozu, aurrak cross honetan murgiltzea garrantzitsua da, arrazoi askorengatik, baina batez ere cross honen helburua korri egitetik aratago, badelako batetik hainbat proiektu babesteko dirua lortzea, baina baita nolabait kontzientzian gogorarazpen hori ere egitea, ez? Saharar herriaren nolabait ahanzturara kondenatutako herri horren gatazkak bizirik jarraitzen duela, eta nolabait guk bizirik mantentzen badugu gure kontzientzietan bakarrik bada ere, horrek asko egiten duela, ez? Gatazka hori bizirik egon dadin eta jakin dezagun gertatzen ari dena, ez? Hombre, lehengurten eutsi genionen berriz ere, beste aldaketa bat sartu izan genduna izan zen, eta hoian ere proiektu pertsonala da, nere buru gorkeri da, Ormaiztiko eskolan Saharako eguna
ospatzeko itzein non eskolakin, eta esan, bueno, errespetu guztikin, eta dagoen anistasuna nolabait ere, bueno, bestuz eta dana, baino bai, ormaiztin daukeun egoera, ez da, Sahara, Euskal Herria eta hori dan hartut kontutan izan da, umek txikitatik jakin dezaten. Ez da, lasterketa bat denbora pasatzeagatik, bezik eta da, realidade baten bizitzen aidan jendea ia 50 urtez. Orduan, umek kontzientziatu alde batetik eta eraberen ere baita involukratu beraiena dan jostailu bat, beraiena dan eskolako material bat, beraiena dan zerbait ematea, baino ez sobran daukien aur erdi puskauta eta ez dakin nola da ona, ez. Beraiena dana eta beraiek erabiliko luketen zerbait. Beraz, igandean izango da cross hori eta aurrerago aztertuko dugu, zein ordutegitan, zein adinetan eta nola, baina, bueno, nolabait indar horren baitan edo, bueno, elkartasun indar honen baitan, beste egitasmo potolo bat ere badator, aipatu duzu zuk, ostiraleko kontzertu jaialdi handi hori, eta aipatuko dut, bertan Xabi Solano, Ines Osinaga, Mugan, Postal Kolekzionistak, Beleko Lider Nando ere bertan izango da, Oiar Beltzak, bueno, kontzertu handi potolo xamarra, uste dute ideia burutik pasatzen hasi zitzaizunean, beste zerbait zegoela buruan, eta azkenean pixkat potolito geratu zeigula. A ber, nik uste honek adierazten dola, ez da Euskal Herri eta Mendebaldeko Saharan arten da hon harreman eta bueno, konplizidade hori. Eta ideia pasazan, azken finen baitare, lasterketak ere dauzkelako bere mugak eta partaidetza hori zabaltzearen, beste publiko handigoi eta baitare aurten kinu bat nahi deulako eta hemendik aurrea espero dut, ez bakarrik errefuxiatu kanpamenduetara, azken finean bidaltzen den lagun mota guztik Saharara, ez die Mendebaldeko Saharara bezik eta errefuxiatu kanpamenduetara, eta aurten kinu bat nahi da zonalde okupatutan dagoen erresistentzi horrei. Orduan, hasi ginen horri buelta bat ematen, eta egia da azkenen ostras, atzoki genduen azkeneko bilera, eta nian hola urduri pozik, zoriontsu, baino baita ere urduri, ze, dana ondo ateatzea nahi dezu, eta dana ez da uzture eskutan. Erresistentziari aipatzen duzunean garazi, zuzendu ezoker balimanago, esango nuke bi erresistentzia daudela. Bata erresistentzia pasibo, luze, gogaikarri eta oso indartsua lurralde okupatuetan egiten dena, jatorrizko Saharan egiten dena, jarjeraten ere gatazka armatuak bizirik dirau, naiz eta edabide asko kisilarazi nahi duten, eta gatazka horretan ere bada resistentzia aktibo bat. Ez dakit horri ere laguntzarik eskaintzeko biderik baden, edo nolako harremana duzuen gaur egun elkarteetatik bertan gertatzen ari denarekin. A ber, gerra lertu zen 2020, baino gerra ez dago gergeraten enfokatuta, baizik eta Marruekosek Mendebaldeko Sahara erdibituzon arresi bat altxatuz eta arresi hortaz ez da itzeiken inondik inoa. Hau da, 2000 kilometroko arresi bat da altxatuz zutena, Mendebaldeko Sahara esan dezagun ekialde eta Mendebalde zatituz. Ekialdekoa da itxaso aldeako eta hor da ere berastasun guztik, eta hor dago Saharar komunitatea bere herrin minoria bat bezala bizitzen, ze 76an hasi zen martxa berde hori kolono ez betetakoa ez da eten ordutik honea. Orduan dago marrokiarrez beteta. Eta beste eskubikaldeko zona, basamortura dijona, hori da zona liberatuko. Orduan, gerrak bertan jarraitzen do, Frente Polisariok jarraitzen do, bertan egunero, atakek izaten eta ematen Marrokoseko ejerzitoi, Israel dal dronei eta Estatu Batutako dirui. Ostiralean kantatuko diogu Saharar herriari, bertan, Ormaizteiko frontoiean jende mordo bat biltzea da asmoa. Sarrerak dagoeneko uste du salgai direla, baina egunean bertan ere izango dira salgai. Konta iguzun, nondik nora egin behar du jendeak sarrera horiek lortzeko eta kontzertu honetan bat egiteko? Nik uste oain arte animatu ez dana edo behar bada bere herrin ez daudelako aldez aurretio sarrera erosteko aukera, frontoian ostiralen bertaratuta, behatzitarako sarrerak salgai ongo die, lentxigo behar badare bai, kamisetak ere eukiko ditugu salgai karrerako beste urtetako kamisetak eta Saharako banderak ere bai. Orduan, ostiralen bertara inguratu eta nik uste eukiko deula Ormaiztiko frontoien Saharako jaima handi bat hor danon arten, pixka bat
abotsa ez duten zenbat pertsona, bai Mendebaldeko Sahara okupatun eta bai errefuxiatu kanpamentuan dauden sahararrai, gau hortan ahotsa bota, irrintzi batzu bota, eta pixka bat, aukera eman guzti informazio hori zabaltzeko, eta baita ere gogorazteko jendei azkenen ez betikoa, ez? Osea, ez dala gatazko humanitario bat, ez da arazo humanitario bat, baizik eta arazo politiko bat da guztion atzetik, eta guztionei borroka eta maiera politiko bat eman barra zaiola. Borroka hori doinuetan eta musika bidez egingo zaio, eta bide batez, kontzertu horretara doanak. Bi bideoiek beteko ditu, batetik kontzientzia, presentzia, militantzia, eta bestetik, noski, aipaturiko diru hori, azkenean beharrezkoa dena, gatazka politiko honen zapalkuntzapean dagoen herri hori laguntzeko. Xabi Solano, Ines Osinaga, Bele taldea, Mugan, Postal Kolekzionistak, Oiar Beltzak, hauek guztiak, 2 ordu pasatxoko kontzertu batean, gaueko 10 hasiko den kontzertuan, gau-gauez izango dena, frontoiaren iluntasun eta goxotasun horretan, eta tira, uste dut, bertaratzen denak ere, nolabait, proiektu hauekin guztiekin kantatzeko aukerare izango duela, batez ere egongo delako, ez, bukaeran momentu bat, elkarrekin abez dezagun. Bai, nik uste egun hortan bertara juten dana, argi dago artista guzti horik ikusteko dela, baina baita ere, ondar aletxoa jarri nahi dolako ez da, Mendebaldeko Saharakin, eta pixkat guzti honen parte sentitu zen. Nik uste lehen osan bezala, gu beti sentitu izan deu, Euskal Herrin badagola sentimen berezi bat, Mendebaldeko Saharako gatazkarekin bat ikendona, jendearekin bat ikendona, eta borroka horrekin aurrea jarraitzen dona. Horre, aipatu bezala sarrerak egunean bertan erosteko aukera izango da, aurretik eros ditzakezue, bat egin noski proiektuarekin, baina asteburu osoko plana, ari gara proposatzen, ormaizteik ostiralean kontzertu hori izango duelako, larun batean kontzertuko aje emozionala gainditzeko eguna, eta igandean korri egitera, zuk esan da bezala, aur, heldu, distantzia luzegoan, laburragoan, finean herri lastreketa bada, elkartasun cross bat, eta bertan alden jende guztiak parte hartzea ere bermatu nahi izan duzu, eta hor ere etorri dira zeipaturiko aldaketak azken urteotan. Bai, hor, leno beti izan die 2 distantzi, 10 kilometrokoa eta 5 kilometrokoa, eta joan dan urten eskola kirolakeko proiektun barrun zabaltu gendun pixka bat umeentzako gonbitea, eta urten txupete lasterketare jarri deu, ume txikin bat daukena, edo behitu, ez dana gai kilometro bat korrik aiteko, baina bai ingo lituzkenak 200 metro, edo zeinek parte hartu nahi dola, eta fisikoki bertan bere, esforzu txikitxori jarri, ongi etorria giro hortan, berotasun hortan guretzako zoragarri. Nomada sustraitua naiz, zure azalea jaio. Crosserako izen emateak irubebikoitza kirolprobak.com webunean egin daitezke, edo egunean bertan, han irtera inguruko jaimetara hurbilduta. Esan da bezala goizeko 10 aurren lastreketak izango dira, infantil, alebin, benjamin, aurre benjamin, eta txupete lasterketa irekia berare izango da esan da bezala. Helduen kasuan, 5 eta 10 kilometrotako lasterketak ere egiteko aukera izango da, goizeko 11etan, eta hemen ikusi du kadeteak ere, gurasoen baimenarekin korritzeko moduan izango direla. Kadete eta zari garenean, 15-16 urteko gazte eta zari gara gutxu gara berez. Bai, hori da. Gauza da pixka bat bereiek ere animatzea, gurasoen baimenarekin, noski, edo zer gauza balego, ardura horik eta hartzeko, eta printzipioz, animatu aldon guztik korrikaitea. Adin oso ezberdinetako jende izan, dugu oso veteranok ere baita urte batzutan, eta urten aber partaidetzan nolakoa dan, zelilatoia aurreratu indigute eta egun berdinen jarri digute. Eske inauteriak. Inauteriak. Ze beste data batzuen lilatoiak hasiera batean, baina aldatu egin duten ikuste dut. Lilatoia jarri digute, ordu norgare pixka bat, lilatoien amatxo askok parte hartzen dute, eta amatxok jaiman erdiko makilori gehan bezala, gure familia arrastratzen du, karakola bezala toki guztita. Orduan pixkat gare horrekin nola aber zer gertatzen den aurten. Hala ere, amatxok korriezak elilatoia eta itatxo umearekin geratu ormaiztin, txupete lasterketa egin, gero lagun aiton amonaren bati umea pasa, helduen lasterketa egin, ondo antolatuta denerako eman behar dugunak. Nik usteet baietz, baina kontziliazio hitz abstrakto horren barrun, horrelako ikusten dira, eta horre, ulertzen dut baitare, aukerakin behar diela, eta daneako denbora eman behar du, guztitan parte hartzeko aukera on behar da, eta tamalez Mendebaldeko Saharako gatazka guaindik aurrea jarraituko do, orduan, aurten ezin balima da, aurren urten.
da distantziaren hautsak mintzen alzaitu. Ostiralean kontzertu berezia, jaialdi berezia, Ormaiziko frontoian Sahararen aldeko kontzertua, bertan Xabi Solano, Ines Osinaga, bertan Bele proiektuko lider Nandore izango da, Mugan, Postal kolekzionistak, Oiar Beltzak eta guztiek, eskiniko duten kontzertuaz gain, kantu hau ere kantatzeko eta entzuteko aukera izango du, bertaratzen denak izar polisariar bat, beraz, bertaratzeko bazara eta oraindik letra ondo espalin badakizu, ikasi momentu hori helduko delako. Aske izango ala Adiskide Hori ostiralean eta igandean berriz, Ormaizteiko Sahara Krosa, beramasigarren edizioan, ume, aur, txikitxo, heldu eta guztientzako, egoki dena, goizeko 10:00 aurrera, bi ekitaldietan, bi egitasmoetan, Saharar herriarekin bat egiteko, energetikoki bada ere bat egiteko ere, aipatu dugu lehen ere, ze garrantzitsua den gatazkak ez ahaztea eta gure militantzia horretan jarraitzea, eta baita noski bertarako hainbat proiektu eta elkartasun egitasmoei diru laguntzak ere helarazteko. Garazi galdetu behar dizut, ze Sahararen alde diarduzuenok ez duzu soilik Sahararen alde alor proiektu edo momentu batean egiten, iritsiko da kontzertua, iritsiko da Sahara Krosa, baino uda ere bueltan dugu eta oporrak bakean proiektuaren bueltan hartuko dugu lasai datozen asteotan ere denbora, baina dagoeneko familia bilaketa horiek ere martxan dira, aurten ere berriro kontatuko dugu, azkenekoz albalitz, Saharatik hainbat aurre iritsiko direla gurera oporrak bakian igarotzera, baina horrerari garela, familia bila, egitasmo horri bultzaka, eta nolabait minutu hauek ere aprotxatu nahi nituzkezuk ere, bultzada hori eman diez aiozunez, jende animada din hortan. Bai, nik uste ardura hundi edala, eta modu oso arduratsu baten erabaki behar dela olarrelako gauza bat, jakinda ume hori zer realitatetik datorren, zer eskaintzea zaion eta zer eskaini dezaken berak. Eta hemen badakit Tolosalden badagoela elkarte bat horren ingurun mugitzen dena, eta baita ere zenbatetan 10.000 bonan ere baita onda aterpetxo bat ere baita, ez dakit aurrea jarraitzen don edo ez. Uste dut, azken urteetan baiez, baina azken hauetan ez dakiziur. Ez dakit, badakit aurten berrikuntza bat badagoela Goierri alden hemen baino gehiago, eta da zeraingo aterpetxen 12 umetxo Saharar etorriko diela proiektu baten barrun, eta nik uste importantena guztiontatik da ume horik mendebaldek, errefuxiatu kanpamendu kokatuta daren Hamada, gogor, lehor eta bizitzeko horren zaila dan toki horretatik irten, mediku rebisio bat izan, piztina jun, elatu ejan, ume izan, jolastu, eta gero beraien familietara bueltatu, beraien jaimara bueltatu, eta beraien eguneko bueltatu, kontatuz, Euskal Herri hau da, behitu ze politia dan, eta disfrutatu du ondoren. Orduan, umen lentasun hori importantea da. Zenari denean gure begien eltzatik Izar polizari arbatek esnatu nindun Izar polizari arbatek Tira basan da bezala, Aporrak Bakean proiektua urtero ere ezagutzen dugu bigarren kafean, urtero kontatzen dizkizuegu, xehetasun eta berrikuntzak, eta horten ere hartuko dugu, aste honetan ez bada hurrengoan hortarako parada, baina, gaur Garazi Hatxenbarek gurekin genuela ere, baliatu nahi genituen azken minutu hauek gogorarazpen hori egiteko, eta behintzat zuen belarrietan egon dadin, dagoeneko familia bilaketa hori martxan dela, eta garrantzitsua dela, Garazik aipatu bezala arduratsua ere bai, eta beraz erabaki horrek izan behar du, ondo pentsatutakoa, baina zalantzarik gabe ahaztezinari izango den esperientzia bat utziko dizuen erabakia izango dela azpimarratu beharra daukagu. Garazi Hatxenbarek ostiralean kontzertuan asko gozatu, alda neurrian, urduri biliko zarra antolakuntza lanetan, eta baita igandean krosari dagokionez, baina, asteburuare pasako da, eta atzera begira, pentsatzen dut irriparre hori aterako dela egindakoarekin. Nik uste torre behar bada, gogoratu behar deuna da, guzti hau iten dela, otsailako 27, 1996ko otsailako 27, Sahara Errepublika aldarrikatu zaloko. Eta nik uste batzutan, ez da, gizakia ohitzen nahi gala gauza askotara, honetara txarretara, eta batzutan datuk iten buru nolako bat, 59 urte.
pasa die. Ez dara makala. 49 urte exodori gertatu zala, 49 urte invasiori gertatu zala, 49 urte Espainik saldu gintula eta Espainik bere ardura hori mantentzen dola gogorarazi nahiko nuke. Orduan, bueno, pixka bat guzti horrekola oihartzuna iten bali madigu burun eta jendei pizten bali mazaio guaindik presentzia hori eta hori hor badagoela, gu pozik, lan guztikin. Garazi Hatxenbarek, eskerrik asko, asteburuko egitasmo horiek atera daitezela ondo, goza ezazuela esan da bezala alda neurrian, eta izango dugu elkarren berri laizter. Xukran zuri ere. Izue, bagoaz aurrera, azken ordukoari heldu behar diogu, eta estudio zentraletan prest daukagu, Oñatze Izpuru lankidea. Oñatze, egunon? Egunon bai lagunak, egunon bigarren kafeako entzule guztiak, dakizuenez Ameriketako Estatu Batuak eta Rusia momentu honetan Ukrainaz negoziatzen hasiak dira, argazki bat ere egin dute publiko, Saudi Arabiako buruak daude mailaren iskin batean, maiburuan esango genuke, eta alde batean eta bestean Estatu Batuetako eta Rusiako ordezkariak bien arteko harremanak normalizatu eta Putinen eta Trumpen arteko bilera prestatzea duela helburu bilerak zabaldu dute. Nolabait oinarriak ezaltzea, Trumpek eta Putinek aurrez aurre ondoren negoziazio zenbait egiteko, Estatu Batuakek Errusiari ezarritako zigor ekonomikoaz ere mintzatuko dira zenbait hedabidek Moskuko iturriak aipatu dituztenez. Ukraina dute izpide eta herrialde hori Europan dago, hala ere mailaren bueltan ez da eseri ez, Ukrainako ordezkaririk ez da Europakorik ere. Horregatik kontuan hartu ez duenez, Volodymyr Zelensky Ukrainako presidenteak esan du, ez duela negoziazio horien ondorio den balizko akordiorik onartuko, biztan da ordea nork agintzen duen hemen. Europako buruzagia bestalde, atzokoan Parisian elkartu ziren Macron buru eta ezin izan zuten posizio bat hitzartu Ukrainarentzako laguntza militarra adosterako orduan. Frantzia, Erresuma Batua, Italia, Alemania, Polonia, Espainia, Herbereak eta Danimarkako buruak, Europako Batasunako buruzagiak eta NATOkoak elkartu ziren. Macronek bera Zelenskirekin hitz egin zuen bileraren ostean eta sare sozialetan idatzitako mezu batean esan du, Europarrek, Estatu Batuarrek eta Ukrainarrek elkarrekin lan egin behar dutela. Azpimarratu ere, Europako estatuek gastu militar handiagoa egin beharko luketela eta Ukrainarentzako bake justu eta iraunkor bat lortzeko Errusiari erasoa etetea dagokiola. Hori izan da beraz posizio, baina esandakoa, kasu honetan negoziatzen espero zen moduan bi agente nagusi Estatu Batuak eta Errusia aurrez aurre. Beste kontu bat ere, Laboral Kutxak bidali digu noarrak dionez, 2024an 123 gehiago muzkin jaso zituen, 274 milioi euroko irabazi garbia. Laboral Kutxaren iazko sasoia, ekitaldia ezin hobea izan dela errentagarritasunari dagokionez esan dute eta goranzko joera sendoa erakusten duen emaitza lortu zutela. Esan bezala, 274,5 milioi euroko irabazi garbiak aurreko urtea baino 123 gehiago izan direla eta beraz horregatik bai zuzendari eta baita Laboral Kutxako lehendakaria pozik agertu dira izaten ari diren bilakaera hori dela eta. Hauxe beraz lagunok 11:03 minutu kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko Oñatze Izpuru eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe naiz irratian. Eramen gure txatean galdetu du Gorkak, esan du Gora Sahara, nire lehen korrikaldia, Saharan zen ormaiz egin, ze oroitzapen, urtero egiten non. Gorka, igual berriro inbarrozu, ez dakit. Eta galdetu, ez dakit Gorkak galdetu, edo baieztatu duen berogailu egongo da. Garazik baieztatu digu berogailu egongo dela, taberna egongo dela, food truck bat egongo dela, beraz plan borobila osatuta, ostiral honetan, ormaiziko frontoien izango dena Sahararen aldeko kontzertu erraldoi eder horretan. Eta doinu hauekin agurtuko dugu, bueltan den Maialen teiabide, aspaldiko esan dezakegu. Bi aste bakarrik. Baina luze egin zaizkigu, Maialen. Zu hilabete eta piko entzinean kanpoan. Baina. Zapla. Esa jozu aizpa. Ze bifa, Ez, baina arrazoi du. Hala ere, Faktos. Gauza bat, bi aste soiek izan dira? Bi aste izan dira.
luze egin zegu. Bai. Niari nintzen hemen Maialen di gauza politak esaten, bi astetan ez dugu ikusi, aste bat kale, bi aste dira, eta faltan bota dugula, ez? Berak zaplastekoa. Bai, eskuan duen tekladu horrekin eman dizu, zapla. Egia da, gutxiago ere nuela, espero. Maialen teiabideek zaplastikorik ematen ez badu, ez da Maialen teiabide. Ja, claro. Aizue, hemen dio gidoian, azken aldiz etorri nintzenean, aspaldi. Esan dizuen... Que goza bada berak esatea, ez da goza bada guk aurpegiratzea. Osea, nik benetan, zuk justu zuk ezin diazu zer esan. Osa, beste biek esango balirate, bueno, baina eske justu zuk ezin diazu esan. Jo, konturatzen zarete, nik ez dio dala erru... pixuri jarri honi guztiari. Sartu nahi zenetik, aspaldiko. Honek ere esan dit aspaldiko, ointzuk esate jazu, live, como, bueno. Hemen bat ezin da gaixo jarri. Aian Maialenek ez du etorri nahi? Edo erru sentsazio dauka. Ez. Zenik aspaldiko goxo esaten nion, baina, tira. Ari zarete sartzen blokatzetan, bat ere beharri gabe. Usted egin beharko genukela. De mala manera. Faderra pixkat io. Eta gozat. Eta, ez. Eta berriro hasi. Eta esan egunon, Maialen. Asteartea da doinu sofistikatu ederrak ari gara entzuten, eta horrek argi utzi barko luke entzulearen belarrian, badatorrela Maialen teiabide. Maialen, egunon! Egunon. Ze ondola, Kagarria zen. Zein... Ni saiatzen ari nahiz, makume honekin ezin da. Eta ni saiatzen ari nintzen Maialen defendatzen, baina... Ez dago defentsarik. Tira, bagenekien Betty Davisen inguruan itzegin mozen igula, eta iritsi da Betty Davisen eguna. Vale, batematik igual pentsatu zuen Bette Davis, zala, ze baitare Betty Davis deitzen zaio, baina erazten da Bete. Bete, bai. Bete. Eta hau da Betty Y-ekin bukaeran. Da, emakume bat guztiz, osea, zer ikusirik ez daukana Betty Davisekin, eta haian entzuten degunagatik baitare ja aldatzen dugu kontekstua, ez? Bada, funkaren erregina, eta guarra bat izatea, zarte bat egitea lortu zuen lehen emakumea. Non dago 10 segundo atzera joateko botoia, repit? Bai, esan du. Guarra izatea arte bilakatu zuen emakumea. Wow. Eta ustet motza garatzen izela, gainera. Ados ez behin, nahi nuen konfirmatu esaldia. Baina agian garatu dezake, ez? Bai, garatuko eta horraitik natorrona. Bai, denbora daukagu, gara dezan. Gaur dator pixkat zorrotza, ez? Kontxa enaiz konturatzen, ez eta ondo loin da, ustet nabaritu. Konturatzen da. Eta enaiz konturatzen. A ver, Maialen. Ez du berriz astea. Preciosa mia, gaur eta normalean zorrotza izaten zara. Gaur akaso bereziki, ez zenuen amets gaiztorik izango catering bat prestatu behar izatearekin. Catering bat? Hori da nahi gertu du zaidana, baina ez zinen bigarren kafean zuten ari. Ez, nik egia esan eukitut amets gaiztuak gaur, baina ez ditut ez da gogoratu nahi. Baina, bueno, ez da honetako momentua ez dara. Ez, entzulek daukate galdera oso garrantzitsu bat. Betty Davisek pelazoa zeukan. Bai, ie kriston. Epa! Ie afroizugarria, hanka oso luzeak, eta praka, oso liraina zen, bera, praka oso motxak eta bota oso altuak. Bere garaiko gizartearentzat, too much. Gehiegi. Emakume hau zen, gehiegi. Baina, bueno, datu biografiko... Bai, kokate zagun, ze garaitaz ari gara. Hori da. Betty Gray Marbury, jaiozan 1945ko uztailaren 26an. Durham, Ipar Karolinan, Thelonious Monk bezala Ipar Karolinan jaiozala. Eta hiltzen 2002ko otsailaren 9an, hain dela gutxi intzitun iago eta 3 urte. Homestead, Pennsylvanian. Bizirik zeola 3 album kaleratu zituen soilik, eta geroago beste 2 album, postumo ez, bizirik zeon bitartean kaleratu zian, eta geroago rekopilatorio bat, pues bueno, ez dela album bat, ez dago kontzeptu artistiko bat, baizik eta hainbat grabaketa kaleratu gabe zeudenak, elkartu zituztenak, eta listo. Diala, 1973an Betty Davis deitzen den albuma, 74an They Say I'm Different, eta 75ean Nasty Gal. Ja izenagatik, ja izenburuagatik, nahiko pista bezkagula. Gerora, 2009an Is It Love or Desire, 2016an The Columbia Years, hau dela rekopilatorioa, eta 2023an, bere eriotza urte betera,
Crushing from Passion. Eta uste hau dela grabatutakoa 76an, baina hori 2023an kaleratu zuten. Betty Davis zan jaiotzetik, txiki-txikitatik, konfiantza, bere buruarengan konfiantza handia zeukan emakume bat. Neskatxo bat, eta gero ja emakume bat. Eta hainbesteko konfiantza zeukan, betidanik abestiak idatzi zituen, hori dena, baina, geratzen zian papelean, besterik gabe. Eta 60ko hamarkadan, Nueva Yorkera joan zen, eta Fashion Institute of Technology hortan izen eman zuen, modeloa bilakatu zen, eta egia esan, desienteko arrakastau gizun. Ez dut esan, igual, bai, ia afro baldin baduka, asumitzen dugu beltza dela, ez, emakume hau. Vale. 60ko hamarkadan emakume beltz bat modeloa Nueva Yorken, Harlemen bizi izan, eta intzitun garaiko, gaur egunera idolo eta mitiko bilakatu dian hainbat pertsona ezagutu zitun. Adibidez, Jimi Hendrixen laguna zen. Eta hainbat modelo, artista, idazle, musikari ezagutu zitun bertan, eta, esan dezakegu zegoela farandulan sartuta. Baina berak modelo lana egiten zuen. Gautxori bat zan, eta klubetik klubera joan demora guztian, eta 67an, nola ditzen da talde hau? Zenik talde hau ez nuen ezagutzen. The Chambers Brothers taldeari garaiko soul talde bat, besterik gabe, hit bat idatzi zien. 22 urte zitula. 22-23 urte zitula, hit bat idatzi zien. Eta hor nik uste sartu zitzaiola gusanilloa, igual, onta dedikatu behar naiz, eta ez hainbeste modelo izatera, aspertu intzan modelo izateaz. Aspertu intzan, esatetzun, etzula garuna behar modelo izateko. Eta horrek, ez zion nahiko motibatzen, da baita ere oso argi zeukan modelo izaterenak bakarrik iraungo zuela polita zen bitartean. Hori noizbait desagertu egingo zen, eta zer ezan geratuko zen. Orduan, besterik gabe hori utzizun. Beraz bazuen buruari eragiteko grina edo... Bai. Da gainera beti izan da politikoki oso konprometitua, eta ez dezagunaztu, 60ko hamarkada estatu batuetan, 68ko, nola da? Beti astuit ez dait. Lo de los derechos humanos, nola da? Giza eskubide. Hori, giza eskubide, ez zait etortzen. Si? Astuit ez zait, nola ditz zaion, 68ko estatu batuetan. Giza eskubideen deklarazioa? Hori, beti astuit ez zait, nola ditz zaion. Ez que gain baloratuta daude. Hori izango. Ez de broma da. Bueno, gain baloratuta ez daudena da inorgizila jaramonik egiten. Ez zait azten kontzeptua, ez zait izena, nola ditzen zaion, besterik gabe. Kontua da, 68an ezagutzen dula Miles Davis. Eta hau da bastante garrantzitsua, egia esan. Musikaren historian. Bi pertsona hauek elkartu izan da garrantzitsua musikaren historiarako. Zergatik? Itxoin, lehenengo pasarte bat kontatuko izuet, jakin dezazuen, ze motetako emakumeari buruz egian. 68ko neguan, urte hasieran, ezagutu zian Miles Davis eta Betty Davis Blue Note klubean. Miles Davisen kontzertu baten zehar. Eta Betty Davisek esan zuen, hau neretzat. Holako argi. Gizon hau neretzat. Kontzertuaren bukaeran, antza Miles Davisek erantzeko zerbait pentsatu zuen, eta elkar ezagutu intzian, hitz egin zuten, eta bar, eta Miles Davisek bere apartamentuan helbidea eman zion. Gauaren bukaeran, Betty Davis, Miles Davisen apartamentura juntzan, atea jozun, eta Miles Davisen emakume oiak irekizun atea. Ja ordurako dibortzituta zegon, baina badirudi oraindik denbora pasatzen zutela elkarrekin. Eta, klaro, emakume honek flipatu gintzun, eta Miles Davis urreratu zen atera, eta esaten dio Betty Davisek, ontaz libratze zeanian nahi deitu. Horpeira, emakumearen aurrean. Horrako konfiantza zeukan emakume honek bere erakartasunean. Baina itxusia. Bai, oso itxusia. Baina aldi berean oso zuzena. Zuzena esanet direkta, ez ondo inda da honik. Baina bai, horrelako konfiantza zeukan beregan, eta berdintzi ondanak. Urte hortako irailean ezkondu intzian. Wow! Hori da. Dana oso bizkor pasatzen da Betty Davisen bizitzan. Bai. Eta Amerikako estatu batuetan orokorrean ere ezagutu eta nahiko azkar ezkontzen dira. Bai, ez dakit. Zeuze kulturala izango. Bai. Kontua da,
esan dizudan bezala hasieran, Betty Davisek Nueva Yorkeko, Betty Davis, Miles Davis baino ezagit, 10 urte gazteagoa zen, orduan, mugimendu berriak, rock psikodelikoa, soula, funka, oie guztiak, hortaz guztia elikatzen zen, eta ordean Miles Davis zegoen bere trajearekin eta bere jazza jotzen, nahiko atzean geratzen ari zena. Antza, arropa guztia botazion Miles Davisi leiotik, arropa berria erostera behartuzun, kolore ezberdinak, deigarriagoak, pixkat funkitizatu intzun bera, eta Jimi Hendrix aurkeztu zion. Eta hor jaiotzen da, Phil de Kilimanjaro diskoa konsideratzen da, eta batez ere Bitches Brew dala gerora datorren diskoa, konsideratzen dira jazz fusioaren lehenengo diskoak. Osea, jazzak aurrera pausa bat ematen du, eta Miles Davisek bere biografian aitortzen du, Betty Davisi esker izan zela, ze bestela etzun konektatuko musikaren beste alderdi horrekin. Osea, provokatuzun aurrera pausa hori, eta de hecho, Phil de Kilimanjaro viniloaren portada Betty Davis da. Bera da, bai, ikusten baldin baduzue, pues bai, ez da portada politena egia esan, baina bai, bera da. Orduan, pues bueno, Betty Davisek, pues, gezurra ematen du, baina oraindik ez du disko bat atera, eta ja oso garrantzitsua izan da musikaren historiarako, ze bultzada bat eman du, eta batez ere jendea harremanetan jarri du, hori dela azkenean, pues ez dakit, oso ematen duna baino garrantzitsuagoa. Baita ere esan behar da, Miles Davisek lagundu zula Betty Davis lehenengo abestiak grabatzen dori dena, baina euren arteko harremana pixka bat, ez dut zuritu nahi, violentoa bilakatu zen, Miles Davisen partetik. Miles Davisek esaten zuen Betty Davis gaztegia zela salvajegia eta ezintzula kontrolatu. Emakumeak kontrolatu egin behar dira. Bandera gorri bat. Bai. Emakumeak kontrolatu egin behar dira. Eta kontrolatu ezin daiteken emakume bat da gertadak izuken gauzarik txarrena. Evidentemente. Eta Betty Davisek esaten zuen violentoa zala. Orduan, 78an ezkondu, 71an banandu, eta Betty Davis dago aske. Oso aske. Oso aske. Orduan, pues bueno, entzun dezakegu inigo Anti-Love Song. Noski baietz. Antilop edo Anti-Love? Anti-Love. Ah, bale. Wow. Cause I know how you are. That's why I've been staying away from you. That's why I haven't called you. Cause I know you could possess my body. I know you could make me scroll. Entzuten dezuten bezala, emakume oso sugerentea da bere abesteko moduan, oso dramatikoa, ze asko esaten du, ez bakarrik esaten du nagatik, bizik eta esaten duen moduagatik. Osea, hori guztia transmititu nahi du. Eta bueno, pues esan dizuetan bezala, dibortzioaren ondoren oso aske sentitzen zen, eta orduan bere abestietan sexualitate eksplizitua, obszenoa eta zikina erakusten ditu. Osea, ez daka inolako filtrorik. Berdin dio, bera horrelakoa, horrela bizi du bere realitatea, eta ez dauka inolako lotxarik, eta ez du inolako, ez dakit nola esan, ez dauka erreparurik, eta ez dauka, ez dakit agian, engo ikusmututik esaten dut, kulpa edo erru katolikoak ezartzen dizun filtro hori ez dauka berak, inundik inora, eta bizi du bere artea, bera den bezala. Esan nahi den bezala, ez du barkamenik eskatzen, bera den bezalakoa izateatik. Ni permiso, ni perdon. Hori da. Baina, bueno, garaiko funk eta musikari eta idazleekin kolaboratzen du, adibidez Sly and the Family Stone, ezagutzen dugu talde hori, pixka bat, Sly. Izan zen, ez baldin banabil oker, txuriek eta beltzak nahastu zituen lehenengo funk taldea. Osea, egia esan oso talde guaia, baita ere Tower of Powerreko aizeak, baita ere The Pointer Sisters, osea, bere musikan zehar, 3 disko hauetan zehar, egia esan abesti pila badaude disko bakoitzean, entzun ditzazkezu, saltatuta, eta Carlos Santana gitarristare bai. Osea, daude hor, izar pila bat, derrepente hor sartuta diskan, ez baina deke. Herbie Hancock ere bai dago azkeneko diskotako baten,
baina hola pixkat anekdotiko betzela, ez? Baina bai, emakume honek zeukan izugarrizko karisma eta labia izugarria edonor konbentzitzeko bere proiektuan parte hartzeko. Baina bai, ahots puskatu erabiltzen du, oso bluseroa, eta esan bezala oso dramatikoa. Eta letra, kasu honetan, anti-love song honetan entzun deguna, maitasunaren aurkako abestia da. Zer sorpresa. Baina ez sexuaren aurkakoa. Desberdindu behar ditugu. Ez du bere bikotea maitatu nahi, badakielako lehenago edo beranduago kontrolatu nahiko duela, eta mina egingo diotela elkarri. Como queriendo decir. Bai, osea, igual abestia norbait izuzten dua doa. Osea, hau da, Bizarrap Session 57, Shakira, baino duela urte batzuk. Bai. Adibidez, orain He Was a Big Freak gerantzuten. Adibidez abesti hortan, baitare hildoontatik doa, eta kasu honetan bere praktika sexualak modu argi baten azaltzen ditu, eta kasu honetan esplikatzen du nola gizomatekin ontzan, gauza raroak gustatzen zitzaizkionak, lotzea, jotzea, eta horrelako gauzak. Eta kontatzen dizu abesti baten besterik gabe. Eta estenatokian, aktin pixka dago. Abesti hontan konkretuki, musikalki funk astunagoa entzuten dugu, baina geruza gehiago ditu. Ja bigarren diskoko abestia, eta nabaritzen da kontaktu gehiago dituela, eta pixka bat ikasi duela lehenengo diskatiz. Lehenengo diska bai adibidez iruditzen zait oso laua, más o menos abesti gehienak oso antzekoak dira, funk oso funka, eta agian baita ere pixkat soularekin harreman pixka dakana, baina bigarren hau bai da funk astunagoa eta pixkat elaboratuagoa. Nire iritziz gehiago merezi du agian bigarren diskoa entzuteak, They Say I'm Different, lehenengoa baino. Baina, bueno, hirugarren albumean, ja ez dago zalantzarik bere pertsona artistikoan gan, ez da egin nola esan, bere estenatoki gaineko pertsona horrengan. Eta berak esaten dizu, lotxari gabe, nastigal, neskazikin bat. Nastigal, fantastic. Ez zalantzarik egiten, jende askok erabiltzen duen teknika erabilizuela beti deibizeka da. Nere buruari buruz esango ditut. Gauza itxusi edo irain hauek, jendeak irain bezala erabiltzen dituen gauza guzti hauek nik esango ditut nere buruari buruz, eta horrela garrantzia galtzen du beste norbaitek esaten badit. Bai, boterea berreskuratzen du. Nik nere buruari buruz esaten badut I am a bitch, beste norbaitek bitch deitzen didanean, ez dauka indarrik. Baina batez ere da, berak ez dauka inolako beldurrik bere sexualitatea bizitzearekin. Ez dezagun aztu ze hamarkada da, 70ko hamarkada, naiz eta aurrerapen soziologiko pila bat egontzian garai hortan, ez toki guztitan, baina estatu batuetan bai, oraindik oso gizarte kontserbadorea zan. Oso kontserbadorea, eta naiz eta hippiak egon, gauza edanak, hippiak baitare, badaukate alderdi hipokrita oso handi bat eta oso matxista, emakume, kasu honetan da, emakume beltz gazte bat, bere sexualitatea, berea dena. Ez dago salgai. Ez dago industria baten esku sexualitate hori. Eta baitare esan behar da, agian aurrera esango dizuet, baina kontua esan nahi nizuena abesti honen inguruan. Kasu honetan fankazikinagoa dela, astunagoa oraindik, ja ez dago, baldin bat zegoen filtro txikiena, 3. disko honekin ja, etzeon. Eta baita ere esan behar da, diska hontako abestietan aldarrikapen mezu boteretsuak daudela. Adibidez, garaiko prentxaren aurka abesti bat dago, extra deitzen dana, edota norberaren errealitatea den bezala bizitzak dituen aldeilunetaz. Joan dai eta feelings, adibidez, esplikatzen du abesti batzutan, zelako bakarti sentitzen den, bere bikotea, momentukoa, gelatik joaten denean.
Eta horrelako gauzak, nola bakarrik nahi duen maitatua sentitzea, eta horrelako gauzak, edo ez dela gai agian, zer pixatzen du gehiago, maitatua sentitzea edo ni aske sentitzea, ez? Horrelako ambivalentziak plantatzen ditu bera bestietan zehar, sinceramente, garaiontako artista bat izateko nahiko iraultzaia iruditzen zaitena, eta oso boteretsua. Ze gogoratu berdegu nortzuk zeuden arrakasta eukitzen, The Supremes. Hello, Mr. Postman, eta gauza... Beste kontzeptu guztiz desberdina. Emakumearen irudia, beltzarena, zan txuri bat bezala jantzita, txuri bat bezala horraztuta, musika berdina egiten, baina soul karakterrakin, eta honek egiten du zerbait guztiz kontrakoa, eta batez ere emakume txintxo horren irudia pikutara bidaltzen. Horraitik esaten dut oso boteretsua dela, Betty Davisek esaten duna bere diskotan. Ze dijoa diametralki, guztiz kontra gizarteak eskatzen dionaren inguruan. Horraitik iruditzen zait pertsona garrantzitsua musikaren historian. Eta batez ere pixkat atea irekiz diona beste artista batzuri. Esan dezagun baita ere, gizartean, adibidez, beltza afroamerikarren komunitatean, zan zikinegia, eta ordea, feministentzat, hemen emantzan baita ere lehenengo, digamos, 20. mendeko beste olatu feminista bat, feministentzat zen basatiegia. Zan como, vale, oso ondo Beti, baina kortate un poco. Bai. Amiga, hermana. Bai zan hori zikinegia eta aldi berean basatiegia. Orduan, ez zuen enkajatzen, baina aldi berean aldarrikapen oso garrantzitsuak egiten zitun. Ile afroa eta plataformak eramatea zan zerbait oso afroamerikarra. Garai hortan. Estika funka zan beltz, gogoratzen dut Jamie Foxx esaten blackety black. Beltza izatearen aldarrikapen oso fuerte eta estetikoa. Eta baita ere bere sexualitatea modu askean bizitzeaz, da zerbait oso feminista. Baina feministei gehiagi iruditzen zaie eta afroamerikarrei zikinegi iruditzen zaie. A ber, gizartea ez egon prest Betty Davis batentzat. Gaur egunean Betty Davis izango zen beste bat. Bai. Izango zen beste bat. Baina 75an zen gehiegi. Beste emakume bat. Izango zen, oraindik ere. Bai, bueno. Emakumei baita, emakume artistei eta baita... Bai, lupa daukaten. Bai, lupa daukatek gizonek ez daukatena. Orduan, emakume artean izango zen beste bat, baina litzateke guztiz aske izango gizonezko musikariak bezala. Bai, seguruenik bai. Adibidez, Taylor Swifteri asko kritikatzen zaio bere letretan exen inguruko gauzak kontatzea eta hori dana. Edo Chapel Roani argazkilaria gaizki hitz egiten ari zaionean, berak esaten dio, ez hitz egin, niri horrela eta ez dut gehiago posatuko zure horrean, jendea gainera botatzen zaioan esanez, zein uste duzu zarela, orain egin zara famatu eta orain argazkilarien aurkazoaz, ez barkatu, gizon batek gaizki tratatu du, eta berak, bere mugak hori jarri dizkio, baina ezin du hori egin. Baina bat banik mugikorra kendu zion fan bati duela urte bete, argazkia etzulako atera nahi, eta mugikorra lurrera bota zion, eta ez da zer pasatzen. Baina Chapel Roanek ezin dio esan argazkilari profesional bati ez hitz egiteko horrela. Bai. Horrelako pila bat bai, zoritxarrez oraindik bai. Baina bueno, agian igual sexualitatearen alde hortatik agian bai pasatuko zen pixkarradarren azpitik. Beste gauza asko ondengatik ez, Amarkadak pasa dira eta nabaritzen da pasa direla. Hori da, bai. Baita ere esan berda, boikotu gari jasan zitula bere kontzertutan. Emakume hau, bilakatu zen zerbait underground. Oso underground, eta friki batzuk bakarrik ezagutzen dugu emakume hau. Baina inkluso estatu batuetan, funk frikiek ezagutzen dituzte, adibidez Erika Baduk, baina bestela ez da bat ere ezaguna. Eta adibidez bakizuen nun betatu zuten? Soul Trainen. Zatezu, jope, bira programa guaia dela, eta emakume beltza eta musika eta afroamerikarra. Zikinegia, beltzegia, dena. Bota altugiak, praka motxegiak. Dena. Eta hori, politikoki hor da, konpromesu handia zeukan, eta Huey Newtonen laguna zen. Huey Newton Black Pantherren nagusia, ezango dugu, lider politikoa, bere laguna zen.
Osea, emakume hau zegoen oso konprometituta, gertatzen zian gauzekin, baina ez zuten onartzen. Osea, olako sinplea da. Baina, bueno, bere karreraren bukaera kontatuko dizuet. 75etik aurrera diskatxe batekin sinatuzun bengoz. Baina, bertako exigentzia eta zentsura dela eta nazkatu intzan, da 76an industria musikala bertan bera ustea erabakizun. Pira intzan, besti gabe. Japonera juntzan, monje, isilik dauden monje hauekin, eta isilik ontzan, zenbait denbora pixka bat. Gero Londresa juntzan, arrakastea eukitzezun da etzun euki, eta estatu batuetara bueltatu zen. Eta estatu batuetan antza, bere lagun minenek diote, jarrera irrazionalak zituela, edo horrelako zerbait, pixkat erratikoa bilakatu zela emakumea, eta orduan bera amarekin eraman zuten Pensilvaniara. Bertan, psikiatriko batean sartu zuten, 80ko hamarkadako psikiatriko batean, benzedrinaz bete zuten, tratamendu gogorretara eta gaur egunean pentsatzenak izango lirateken tratamendutara sometitu zuten, eta residentzia baten, bakarrik eta anonimatoan niaia. Osea, digamos, begi publikotik guztiz eta kanpoan hiltzan bea bakarrik 2022an. Hoi da historia. Bakit pixkat behian bukatu da. Ze tristea. Bai, baina emakume honek agian ez zuena jakin da, edo agian esan zioten gerora. Benetan, iraultzaia izan zela. Eta egin zuena oso garrantzitsua izan zela, batez ere, gerora etorri zian emakumeak, Madonna bat, adibidez. Egia da Madonna txuria dela, eta horrek beste privilegio batzuk ematen emantzizkiola. Baina Madonna batek bere sexualitatea hitz egiteko, Erika Baduk bere sexualitatea baitare komentatzeko bere albumetan, eta beste hainbat emakume beltzentzat. Egia da pena badela horrelakoak aitortza horiek iristen direla hil eta gero. Bai. Nik Betty Davis adibidez ezagutu nuen hil egin zenean, albiste irakurri nuen duela 2 urte. Betty Davis has died, ez dakize, edabide estatu batuarre batean, eta Betty Davis, claro, nik beste Betty Davis ezagutzen nuen, eta orduan ezagutu nuen, eta orduan bai ikusi nituela, omenaldiak, aitortzak, baina bizirik zegoen bitartean, esan altzion norbaitek hori guztia, ziurrenik ez. Igual bere lagunek. Egia lagunengatik oso maitatua izan zela beti, baina emakumeak eske etzun nahi. Osea, etzun bizitza hortara itzuli nahi. Etzun nahi. Eta orduan, hori, Pensilvanian, baita ere esan berda, beraita hiltzenean 80 zenbatean? 80an, beraita hiltzenean, baita ere, antza beretzat oso gogorra izan zen, eta pila bat kostatu zitzaion horri buelta matea, eta horrek baita ere eragin aukizun bere oreka psikologikoan, ez? Baina bai, nik uste zigortua izan zela. Gizarteak zigortu egin zula, eta borroka konstante bat izan zen bera zen bezalako aldarrikatzea, eta horrek aian agortu egin zuela. Nasty Gal diskotik, This Is It. Hau da, gustatu zitzaitek izan ez lo que hai, hau da. This Is It kantuarekin agortuko dugu Maialen Tellabide. Aio. Eskerrik asko eta gozatu urrengo 2 minutu hauetan Betty Davisen This Is It. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
Bigarren kafea. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen, halako baldintzen, menpean kokatzen, Naren bizia nola da gauzatzen, dago estinatzen, bestela hautatzen, eusko gizatetik sinesmen anitzen. Galaxia bat izarrez, gasez, hautsezko lainoz eta materia ilunez osaturiko gravitate multzoa da. Guri, esnebidea izenekoan eta lurra planetan bizitzea egokitu zaigu, baina bada mundu honetakoak ez garela eta zidernauta garela esaten duenik. Zidernaut izena duen proiektua ezagutu genuen 2022ko abenduan. Charlie Gesteirak familiatik jaso zuen sagardoa egiteko afizioa. Aurrekok egiten zutena ikusi, haiek esandakoetatik ikasi eta jarraipena eman dio bide horri. Sormenaren atea beti izan du zabalik eta zekienari jakinmin erantsita, edari ezberdinak ekoizten daramatza azken urteak. Oinak lurrean mantenduz, baina hasieran denbora pasatik gehiago zuen ura, nola azidenaren jakitun, bigarren kafe hartzera gonbidatu dugu Charlie Gesteira bera. Charlie, egun honetan ongi etorri berriz ere? Egun hon, bai. Zer moduz gara? Ondo. Bueno, Charlie, dela esaten hasi behar dugu, aurreratu nion. Gauzak aldatu dirala. Esan diozu? Bai, aurreratu nion. Aurrekoan hitz egiten aritu ginen elkarrizketaren nondik norakoen inguruan, eta aurreratu nion, badirela bi galdera, elkarrizketa hasi aurretik gonbidatu guzti egiten dizkiegunak, eta zuk egiten dituzula. Baina, santzenion, zein ziren galderak? Horren prestatuta etorri da, txitik. Bale, bueno, agian entzuleren batek ez ditu ezagutuko oraindik galderak, eta hauexek dira guk gonbidatuei egiten dizkiegun bi galderak, eta gainera aukeran ematen diogu biak erantzun edo bakarrarekin ere konformatzen gara. Baina, bietako bat bai ala bai erantzun behar dute, eta galderak dira, lehenengoa, ea, nolakoa irudikatzen duzun edo behintzat gustatuko litzaizukeen izatea zure hileta, zure funerala edo dana dalakoa, eta bigarren galdera da, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balu norbaitek. Baina, esango balizu, ezin da pelikula oinarritu zure bizitza osoan, hasieratik bukaeraraino. Izan behar du soilik, etapa batean oinarritutakoa, galdera da, zein etapa aukeratuko zenuken. Hauexek dira, bigarren kafeko bi galderak aspaldian etzara etorri gurera kafea hartzera etorri, eta gauzak aldatu dira, izu? Ondo, berritzen. Igual lehenengoa enantzun got, errexago dalako. Irudikatzet, o irudikatuko nuke musikarekin eta edariekin. Bai. Alkoldunak, alkolgabeko, goia bakoitzan eskura, baina bai. Edari eta musika nahiko nuke eotea. Hori da, esango nuke, gehien errepikatzen dena badela musika. Ba, musika jende asko esaten du, bai. Baina edaria lehenengoa da, Bai. Beraz, hau ere, zerrendara, gero, urte bugeran ikusiko dugu informazio guztionekin zer egiten dugun. Gero nik sentitzen dut ardura moduko bat ere, badaukagula informazio asko bildu dugulako, azkeneko hilabeteetan. Gauza bat egingo dugu. Zer? Gehien gustatzen zaizkigunak gorde, eta hietara joan. Zoragarri. Hoixek ziren galdera berriak, irratsaioko galdera berriak, baina Julenek egingo ditu orain galdera serioagoak direnak. Bueno, ez dakit serioak diren. Beste mota batekoak. Hori da, beste mota batekoak. Bueno, Charlie, esan dugu, 2022ko abenduan, torri zinen lehenengoz, bigarren kafera, zidernaute proiektuarekin, 2 urte pasatxo, igaro dira arrezkero, gauzak asko aldatu dira, zidernauten? Bai, evoluzio bat egon da, ez? Nik uste era naturalean emandan evoluzio bat. Garai hartan, baia garagardo mundun investigatzen, osaltxatzen gebiltzan, eta paso naturala esan dezagun izan zala, edari alkoholikotatik ez alkoholikotara pasatzea, ez da, hartziduraikin jolasten hastea. Eta, evoluzio hortan, gar aigea ekoizten 6 edari desberdin alkoholik gabekok. Orduan aipatzen zenuen, horrelako proiektuak, lehenago zeudenetatik ikasita, eta zure garapen pertsonala horrekin, ez direla egun batetik bestera egonkortzen, 2 urte igaro diren honetan, esan duzu, evoluzio bat egon dela, baina oraindik ere, proiektuak bere garapen, esaten dena, oinarri sendoak jarrita egiten jarraitzen du. Bai, nik uste guainiken astapenak diela, ez? Produktok ezautzen, ezautzen guk prozesua ezautzen,
denbo desente mandeu datok hartzen, pH, densidadek, ulertu nahien ez, hartzidurak zeatik eta zeatik emateien modu horretara. Eta, bueno, nik uste ikasten egeala eta hau bide luze badala gaina. Abanikoa ez dakizu ez, zenbateraino irikitzean, ze beti bide berri bat azaltzen zaigun baiten, hasi ginen konbutxakin adibidez tea erabiltzen eta pasatu bera sagarrondo nostok, arkaitzetako tea, azkenen bertan dakeun produktua, ez? Azkenen, bueno, konbutxa txinati dator, eta txinantea zeon, eta noski, teakin iten zuen. Eta gu alde hartatik, saiatzen nahi geha, bertako produktoi garrantzi ematen, ez? Da, azkenen horrekin lortze duena da, paisai bat edo inguru bat mantentzea. Datuak aipatu dituzu, hartziduretatik eta ateratzen dituzuen datuak. Datu horiek interpretatzea, pentsatzen dut, zuk esan duzuna ez, garapen bat dagoen neurrian, datu horiek hobeto interpretatzen edo behintzat interpretazio osoago bat edo egiten ikasiko dela, datuak interpretatze horretatik ondorio estatu dezakezue osagai batzuk edo bestek mesede egiten dioten edari bati edo hortik horrelako informazioa atera liteke datuetatik? Atea liteke, baina nik uste nola edari bizi dien da naturala dien askotan sorpresa geuten die, ez? Eta zuk espero dezun emaitz bat ez da ematen, eta esatezu, ze pasatu da, ez? Baina nik uste natura dijoala beste bidatetik eta numerok eta makinak hortan zeinik ez dakeula. Eta horre pentsatzen dut, zuzuk ere horrendik ere sorpresa handiak hartuko dituzura, esaten duzuna, edari bizi dauden edarietaz ari gara, beraz, asko izango dira horre iragiten dioten baldintza, pentsatzen dut, giro atmosferako baldintzak izango dira, non uzten dituzun pausatzen edari horiek, baldintza asko izango dira. Temperatura, humedadea, argitasune, hartzidura luze, motxak, zenbateinoko azukre ezti edo glukosa sartu diozun, ze landare erabilitezun, ze nutriente ditun landare horrek, irakiteko garaien ze temperaturaino eman dezun, variable asko dare. Eta idena ulertzea, eta kontrolatzea batipat oso zaila da. Hasieran aipatu duzu hor mugarri moduko bat izan zela, 2022 amaierako bisita aurre egintzen igunetik, edari alkoholdunez gain, alkoholik gabeko edariak ekoizten hastea. Ez dakit, zer izan zen hor, osagai ezberdina probatzeko grina zegoen hor, lehendik edo zetorren ideia bati forma emateko erabaki hartu zenuen, zergatik edari sortzea? Pixkat izan zen guk etxen konsumitzen genuen konbutxa, eta beti bueltak abitze ginen botillekin, erosi, ekarri, eman, esan genuen, zeratik ez dugu beratzen arnolaitean, ideaik ez genuen, Eta, pixkat informatu ginen, eta ikusi genuen bazerela paralelismo batzuk sagardokin, da garagardokin, hartzidura iteko garaien daula. Eta hasi ginen, xoabe. Eta, gutzako nazeona, beste jende batei probatzeko eman genion, eta gustatu ititzaien. Eta hori izan zen, ez da, piztina botatzeko arrazoitako bat. Zantzegoen, hau batein barrakek. Eta hor, esan duzu, zu lehenengo aldiz, konbutxa bat egitera edo animatu zinen, erabaki hori hartu zenuen, probatzeko eman eta jendeari gustatu egin zitzaion. Ez dakit hor badaude, horrela esaten horrelakoetan ez, puretak diren jendea, eta gero ez dakit, kaso zarrita dagoen establishment hori apurtzeko zaletasun gehiago duen jendea, hor ekoizleak hartu ditzazken nahi dituen lizentziak edari bat egiterak orduan, edo nola dira gauzak? Konbutxan kasuan ez da normatiba zehatz bat, eta merkatu topatuko dituzu konbutxa izenakin, ude, tea eta gas karboniko inetatu daken edari bat. Azkenen ez hartzidura, ez da normatiba zehatz bat. Gure kasuan hartzidurak eta prozesu guztik erabat naturala die. Bai ez deula kontrolatzen temperatura, hori naturan esku uste deu, eta orduan, baserri nola nahiko zaiteun, hartzidura luzego die. Horregatik beste maitza batzu lortzen die, hartzidura luzego kindako garaien. Igual azetiko xego die, baina, da perfil bat gu bilatu deuna eta gustatzen zaiguna. Zuk bedaion ekoizten dituzu edari guzti hauek, ez dakit, esan duzu hartzidurak, egoeraren eta lekuaren arabera baldintzatzen direla, denbora urte batzu badara matzazu honetan, ja lekuari ere esku hartzeak garrantzia izango du, ez da esan nahi dut, akaso beste batek esango du, ez ni nahiago dut, alako baldintza dauden leku batean hartzidura egitea, baina zuia bedaioko zure baserriari neurri hartuta izango diozu, eta horrek ere, gutxi gora bera edariak hobeto ezagutzen, eta ze denbora behar duten laguntzen du? Bai, nik uste azkenen dena batea joala, ez? Eta gero,
han ambienten daren legamik, eskan egon bardu legami festa bat ikaragarrizkoa, sagardoa, garagardo, bueno, ja garagardoa bertan ez egiten, eta gero konbutxak eta urkefirra, bai. Eta bueno, nik uste, emaitza igual horrati dala baita ez, nun indan da ze inguru girotan. Lehen osagaiak aipatu dituzu, ostoak aipatu dituzu, tea aipatu duzu, gero, esango digu entzulei, aipatzen ari garen guzti hau, zidernaut.eus webgunean ere, ikusteko moduan baduzuela, hor, zainmina ere aipatzen da, osagaiak aukeratzeko abaniko hori zabaltzen nola joaten da, edo lehen aipatu duguna, probak egin ala ikusten dira gauzak, edo nolakoa da prozesu hori? Bai, kale dobaletik dake pixkatez, azkenen adibidez, hemen Jose Pink dake, hori da, arkaitzetako tea, eta kiston sorpresa eman genuen, zedazke La Rosa ikuituk, eta ez dite ibili La Rosa petalok, baina bai, eta zatetu joder. Olako sorpresak hartzitezu. Beste batzukin proba gaizkiata die eta deskartatitezu, eta bueno, jute zehazu pixkat ikusten zer dijoakin ondo eta zer gaizki. Eta horrelako probak egiterakoan lehen aipatzen genituen, ez? Fermentazio datuak konturatzen zarete osagai batzuk besteekin hobeto doazela, fermentazioan ere badute eragina osagaiek beraiek edo hori beste baldintza batzuen kasua da gehiago? Bueno, azkenen hemen itea fermentazio bat eta gero bigarren fermentazio bat. Bigarren hortan sartzen die zaporek eta infusio o fruta desberdinek. Lehenengo fermentazioan iten dana da infusio bat eta gehitzei jozu eskobi izena duen materia bat, dala diele legamik eta bakteriak. Batzuk ongo deitzeie, eta adibidez, legami hoiko ituta dare te azukredun inguru baten bizitzen. Zagarrosto, zagarroston, ez dakit konbutxa deitze bat, baina lortzeko edari bat, prozesua jun behar dezu pixkanaka iten, ez? Itezu infusio bat, adibidez, 180 tea, 110 zagarrostoa. Eta jutezea pixkat engainatzen legami hori. Eta bueno, gure kasuan prozesua izan zen ia urtebetekoa. Eta lortu genuen azkenen legamik oitzea sagarran ostokin elikatzea. Urtebeteko prozesu bat zari gara? Jun barrezu pixkanaka dosi aldatzen. Claro, guain arte tearekin azitako legami die. Ezin dezuen batetik bestea esan, venga, hau guain honekin elikatu. Ordu jutezea pixkat trampeatzen. Dosisa gehitzen. Eta Charlie, askotan musikari eta idazleietak galdetzen zaie, liburu bat, disko bat, noiz dago amaituta, ez? Honeño, zergatik ez duzu jarraitzen zerbait gehiago idazten edo zerbait beste abestioak grabatzen, zure kasuan, noiz esan zen, ez dakit esan note duzun urtebeteko prozesuaren ostean, bale, hau da formula, ez dakit hori horrela geratzen den edo beti dagoen bilakaera? Beti dago zer berrie eta beti dago sorpresaren bat, orduan, ezin dezu esan, jazta, hau da. Bai, igual, iztezula ez, esatezu, bueno, edari hau izangoa osagaiokin. Eta punto. Baina, eske gero, edari egiteako garaien tazkezu itea 1000 gauz desberdin. Yuri, urtebete, ni horrek utzi nau? Gero ikusten ditugu edariak, hor botila, streamingez ikusten gaituzten, hortxe dauzkate, Charlie gondoan ditu, berak egoitzitako botila batzuk, esan dugu, zidernaut.eus egunean ere denak hortxe dituzuela, baina hor zenbat denborako lana dago, Yuri. Bekizu zer ari gintzen ni pentsatzen? Zer ez nien pentsatzen? Bukatzen dela prozesua diseinua egiten denean. Ze diseinu polita dauzkatenak boteieko eta ere, ze hemen, batzuk irrati izan zuten gaituzte, beti irrati tradizionalez eta ez dute ikusiko, baina hemen ikusten ari naiz ni, 3 boteia, bakoitza kolore batekoa, eta badagoela hemen emakume bat bere kaperenarekin eta larrosak ikusten ditut. Bueno, bakoitzak badauka bere nortasuna, boteia bakoitzak, eta oso diseinu politiak dira, Horren inguruan ere galdetu beharko diogu. Bai, noski, ze badakigu jakin, Charlie diseinuan ere aritzen dela, beraz, dena etxean egindakoa, Charlie? Bai, kasu honetan bai. Bade eta afizioa kolaz digitala iteko, eta bueno, estok pixkat indadaket eta aprotxatzet etiketak eta iteko baita pixkat. Etiketak egiterakoan ere kontuan izaten dituzu, edari horren osagaiak, propietateak eta antzekoak, ez dira usaz egin eta gero jarritakoak. Ez, azkenen etiketa de
pixkat dijoa etiketan irudie lotuta produktuari, bai. Eta izenak ere izjokoak badituzte, produktuen izenak, beraz, hortxe utziko dugurrela airean jendek ikusi dezala, sartu dadila webgunean, eta ikusi dezala zer nolako produktuak diren. Charlie, aritu gara, 2 urteko bilakaera honen inguruan hizketan, baina zuek askotan ekoizleok atzo esate baterako hementsi izan genituen, Balerdipeko erleakeko matxin izan genuen, eta berak ere aipatzen zigunez ekoizleen artean dagoen sare hori, Balerdipeko erleak aipatu ditugu, badakigulako elkarlanean aritzen zaretela, pentsatzen dut horrela garrantzitsu izango dela, zuen bezalako ekoizleentzat inguruan duzuen sare hori. Bai, azkenen banak aritzea baino askotan taldeen edo elkarrekin aritzea erresagoa, eta proiektu txiki hauentzako bisibilidade emateko eta aurreiteko nik ustet importantea dela. Eta bai, badazke kolaborazio desberdin batzuk, Balerdipekokin adibidez, ite deu konbutxa bat, eta gero, ama tabernakokin, ama jatetxekokin ite deu porrugun kefirrura bat, eta, bazkeu beste 2-3 kolaborazio hola erdi pendiente, baina kaso gehienetan da hoi, ez? Proiektu txiki hauei bultzada emateko beste modu bat, elkarrekin junda. Eta elkar elikatzera, pentsatzen dute, ze akaso erlauntzarekin lanean ari den batekin elkartzen zarenean, akaso zuk berari eta berak zuri ere bide berriak jorratzeko ideia sortaraziko dizu. Bai, ze azkenen, beraiek nik flipatu inun. Balerdipeko kason dazkean produktu piloa. Nik uste nun erletatik ez diatatzela eta listo da, marabila bat. Eta urten baten beraien erliek jarrite usagaztin polinizatzeko, ze polinizazioan asuntoa gai oso importantea da, zagarrantzako. Eta zuk esan duzu, ama jatetxerako ere ekoizten duzuela edari bat, lehenik eta bain kontegu duzu, ze osagai dituen edaria den? Da kefirrura, baino porruarekin. Ite deuna da porrua hartzitu hilabete zola, hor da kimchi dala azta fermentatua, eta gugite dago antzeko zuzer, baino porrukin. Porruen masajeatu, eta bere legami kaskatzen die, eta hor hartzitu itea hilabetez. Eta gehite deu kefir ur base bat. Eta base hori inda daunen, porruen aztutzen diegu, eta enboteiatu. Da edaria pardun bat. Sudurren da kiston potentea, da porrusalda konzentratu bat, baina geho hauan nahiko freskagarri da. Dazkeola toke zitrikok, eta kuriosoa da. Eta hau menun sartuta dago, ze, edari hau ulertu da baita kontesto baten, ez? Da pase bat, behatzi testura porruna, eta hau izango zen parte ozati likidoa. Hortik egin behar nizun urrengo kaldera, edari mota honek, aipatzen ari garen konbutxa, kefirrura, eta horrelako edariek badute alako jakirekin, edo alako, ez zehatz batekin, baina kaso alako estiloko jakiekin jan behar dira, edo nahiko libre dira? Nik uste nahiko libre diela, Die pixkatola freskagarri apardun, alkoholi gabeko, ez dakit, batzuk igual aperitibokin, beste batzuk bazkarikin, otordukin, baina bai, adez, porruna nahiko nabarmena da. Eta gero beste dakeu kafekin indakoa, kafe estabalakin, baita tolosakok, eta hoi, adibidez, ez dakit, eta edorriko bain. Terrosok dien produktokin oso ondo joak jo baita. Bai, maridatzea dena daude, baina ez dake zertan maridatu berrik. Azken urteetan, akaso gutako entzule askok lehenagotik ere baina nik nire inguruan behintzat, azken urteetan somatu dut edari mota honek gorakada bat izan duela, bai eskura ditugulako, zuk zeuke ekoitzitakoak, aipatzen ari gara, ama bezalako jatetxe batean errolako edariak ditugula, somatzen duzuezuek ekoizlek ari direla edarien inguruko ohiturak ere aldatzen esate baterako, garai batean dela urte batzuk, jendearen gehiengoak horrelako jatetxe batera joandakoan, akaso, ez zuen pentsatuko horrelako edariak kartan egon zitezkenik. Gaur badago, somatzen da aldaketa bat kontsumoan? Bai, bada horrez tendentzi bat alkohol gutxi bateko, ez gizarte bezala de gehiago zaintzekea, eta alde hortatik bai, eta gero, kotxe hartu harralin bada, eta beste, badau tendentzi bat. Nik uste Euskaldunek hortan nahiko klasiko gela, eta otordue o ardokin, oso ardokin, errexago ingo deula, konbutxa batekin baino. Baina bai, badao, ahi da zeo zer moitzen. Lehen esan dugu, bizirik dauden edariak direla, entzuli esan behar dugu, txalik ekarri izkigula botella batzuk, eta esan digu lehenengo gauza izan dela,
Kontuz botila hauek irekitzerakoan. Bizirik dauden edariak dira. Bai, azkenen bigarren hartzidura botilan iteu, eta hartzidura bada honen CO2 sortzen da, ez? Eta, karo, nolaia txapa jarrita daun, CO2 botile barrun gelditzea. Ui. Eta, karo, irikitzakon, kontu pixkatu behar da. Bueno, hori badaki, irikitzen dugunean kontu zibili, eta baina iriki ezkero, Edan egin beharko da, botila ustu egin beharko da, honen gainaz alkoholik ez dauka, beraz, gero irratsaioan inork ez du somatuko, ez dakit, zerbait arraroa edan dugula. Kutukua edan bagenuen, bolikostatik. Edan genuen ura ere. Juan Inazio Artxoagak bolikostatik ekarri zigun kutukua edan genuen, eta horrekin ausartu ginen, eta horrek alkohola zuen. Bai, bazuen. Zuzenen edan genuen gainera, zuzenen egin genuen probatxoa. Bai. Horrekin ausartu ginen, beraz, kontu handiz hori bai, jarraibideak jarraituz, eta irikiko dugu, baino, edan, Jesus edango dugula, azkar batean. Jatetxen kontu epatu dugu, Charlie, bestelakoan kontsumitzaileen aldetik somatzen da egunerokotasunean ere gero eta joera gehiago dagoela kaso horrelako edariak edateko ez dakit. Lotzen ditugu, ez? Produktu bat lotzen dugu gauza jakin batekin, horrelako edariak, kefirrura, konbutxak, horrelakoak ikuspuntu osasuntxu horrekin lotzen ditu kontsumitzaileak? Nik uste bai ez, guain arte konbutxak eta kefirurak herboristeritan, daulako tokitan aurkitze zien. Eta pixkat lotuta zijoan ez, probiotikok eta guk guain saiatu gana da, naizta probiotikok bazken perfile gastronomiko bat bilatzen edariri. Eukitzeko beste konotazio batzuk, beste zapore batzuk, orduan igual ez da perfil bat etxen eatea badago, baina igual gehiago dago pentsauta restaurazioako edo afari desberdin bat inberdanen, olako historietako pixkat. Jatetxe, taberna edo dena delakoak zuengana jotzen dutenean, zuen produktuak eskatzera, somatzen duzue badagoela interes bat produktu horien inguruan, esan nahi dut, ez dela, ekarrizkiazu 25 kutxa ez dakitze garagardo industrialena bezala. Badagoela, bezero aurbiltzen dela zuengana, interes bat duelako egiten duzun horrengan. Bai, eta nik uste hor osaren ikusita, o elkarrekin, ez dakit, nun baiten topatuta, o probatu duenak, geho gertuatzegenen, azkenen nik uste proiektuan nola dagoen kokatuta, o helburu ezein dan proiektona, helburu balin badake, hoi pixkat esplikatzea zunen da nundi gatozen da paisai bat mantentzen dala proiektuarekin, baratza, baserria, ez azkenen herri txikik ustutzen nahi die, eta proiektu honekin erabatea bestea, inguru izaintzen da, eta ez dakit, hoi pixkat esplikatzea zunen, eta aralarko ura dala bertako produktok eta dun balioa, nik uste horreke bultzada emateiola produktoi. Zentzu horretan ari gara esaten, egunea baduzuela, sare sozialak ere bai, baina oraindik ere esaten ari zarenaren bide horretatik ahozaokoak funtzionatzen du horrelako produktuen zabalkundean? Bai, nik uste kasu honetan ahozaokok garrantzia handi dula. Bezero etorri zaizkitenen esken jatetxetako eta izan da, beste jatetxe baten probatu duelako eta atentzioa ditu hielako, esplikatu hie zer dan, unitean, eta horren ondorioz, gurekin harremanetan jarri die bai. Zure egunean jarrita daukazu, badakigu nondi gatozen, nora goazen, eta 3 puntu jarrita. Aurrera begira, Zidernaut? Ez dakit. Proiektu beak esango noa goazen, o nun bukatuko deun. Bueno, esan dezakegu beraz, edariak bezala proiektu ere bizi-biziri dagoela. Bai, momentuz bai, bizi-bizi da bai. Kusiko dugu beraz txapak entzen diogunean, zer gertatzen den. Charlie Gesteira, ez dakit, esan gabe utzi dugun zerbait esan nahiko bazenu? Ez dakit, hola bote pronto, uste nahiko txapa sartu dugu. Ondo, guk ere bagenituen gauza jakiteko goa bagenuen, eta asetu dugu, jakimina oraingoz, bigarren kafea hartu dugu, eta Zidernautek bide luze izaten badu, konta ezagula guk ere, 3. kafe batekin. Charlie, eskerrik asko eta nahi duzun arte. Hale, zuei, aio. Agur. Ezakit behar bezain beste merezi degun adorea falta zaigu edo agian soberan dugu
hauxe gaurko gure erretratua, bigarren kafean agurtzeko ordu ere badugu, Julengo Ikotxar begozo. Ondo ibili? Aiztera arte. Bai. Goiuriz izarandia, bihar arte. Bihar arte noski. Eta zuek entzule plazer baduzue, hementxe goizeko 10:05 naiz irratien izango gaituzue. Egunero bezala bigarren kafea osatzen, orain informazioaren txanda, gure informazio zerbitzuen lankideekin jarraitu hemen naiz irratien. Ta nire antza handia du. Erretratu hau egin dut, ta gure antza handia du. Erretratu hau egin dut. Keep calm and bigarren kafea.